Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak gaurko osoko bilkurara eta hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, 2022ko uztailaren 19ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Aktaren gainean inork ezer ez baldin badauka, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntuan, bide garbiketaren kontratua luzatzeko proposamena. Udal zerbitzu teknikoek txostena aurkeztu dute proposatuz Arrasateko kaleen eta antzekoen garbiketa zerbitzuak emateko kontratuaren luzapena. Aipatu kontratua 3. klausularen arabera luzatu ahal izango da urte bateko epe batez eta ez dagokio presioak berraztertzea. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta auzoetako batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, Presero Espainia, enpresarekin 2018ko abenduaren 10ean sinatutako kontratua, Arrasateko kaleen eta antzekoen garbiketa zerbitzuak emateko urte batez, 2023ko urtarrilaren 14tik 2024ko urtarrilaren 13 arte luzatzea kontratuan ezarritako baldintzetan. 2. Epealdi horretarako kontratuaren presioak hauek izango dira. Kontratuaren presioa nahitaezko zerbitzuetarako 1.552.249,01 euro bezartuta. Kontratuaren presioa aukerako zerbitzuetarako hau da. Saneamendua ikuskatzea 1.840,77 euro zerbitzuko bezbarne. Jolastokiak desinfektatzea 2.998,85 euro zerbitzuko bezbarne. 3. Luzapen hau derrigorrezkoa izango da kontratizarentzat beti ere aurrez abisatzen bazaio gutxienez 2 hilabeteko kontratuaren iraupen epea amaitu baino. Puntu honetan, interbentziorik badago? Ez dago, orduan onartutzat ematen dugu. 3. puntuan, pertsona batek hitza eskatu du. 3. puntua barkatu, baldintzen agiriak onartzeko proposamena, udal lorezaintzako zerbitzua adjudikatzeko direnak. Ez dakidana da, hitza eskatu duen pertsona bertaratu dan edo ez. Jose Luis Hernández Lacalle, da, bea. Bueno, baino ez danez bertaratu, puntuarekin jarraituko dugu. Proposatuko nuke iztia bukaeran arte, aber orduz edo konfundiru dien. Ordena aldatzia, badespada. Bueno, nik uste dut, berak idatziz eskatu du hitza, idatziz jaso du agiria, eta agirian esaten zaio, zenbagarren puntuan ematen zaio hitza. Eta ez baldin bada bertaratu, baldin badator gero galderruetan eukiko du aukera hitzartzeko. Beraz, puntuarekin jarraitzen dugu aurrera. Udaleko zerbitzu teknikoek, udal lorategi eta berdeguneen mantentze zerbitzu ematea kontratatzeko prozedura arautuko duen administrazio klausula berezia eta teknikoen agiria aurkeztu dute. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta auzoetako batzordeak honako proposatzen du. Bat, onartzea, Arrasateko udal lorategi eta berdegune mantentze zerbitzua kontratatzeko espedientea eta kontratuan agintzeko den administrazio klausula berezin eta teknikoen agiriak. Horien ezaugarri nagusiak dira, prozedura irekia esleipen irizpidean hitzak erabiliz, aurrekontua 785.000 euro urtean bezgabe eta egiteko epea 4 urte inolako luzapenik gabe. 2. Azaroren 8ko 2017 legeak sektore publikoko kontratuarenak aurreikusitakoaren arabera kontratu hau esleituko da, baldin eta kreditu egokia eta nahikoa badago. Kontratutik sortzen diren obligazioei aurre egiteko. 3. Esleipen prozedura irekitzea. Barkatu, 3. puntuan ari ginen,
baldintzen agiria onartzeko proposamena udalorzaintzako zerbitzua adjudikatzeko direnak, hemen hitza eskatuta dauka Jose Luis Hernández de la Callek, etorri da? Ba, mesedez, orain da zure momentua. Oin bai? Bale, arratsaldeon. Lehenik eta behin, momentu aprobetxatu nahi dugu, gure ekintzetan parte hartu eta babesa erakutsi diguzuen herritar guztiei. Zuen indarra oso lagungarri izan zaigulako. Urte hasieran hasi ziren gure elkarrizketak udalarekin gure lan egoeraren berri emateko. Hasieran, telefono bidez eta zerbitzu saileko zinegotzi eta tekniko buruarekin eskatu genuen hitzordua. Erantzuneza, maiatzera arte luzatu zen. Ordurazko, Presero enpresak prorroga luzapena ezeztatu zuen eta udaleko enpresa komitaren bitartekari lanari esker lehen hitzordua lortu genuen. Udalak ez entzunarena egiten baitzuen. Hau izan da, hasieratik udalak gurekiko izan duen jarrera. Guk, hasieran, Gipuzkoako kale garbitzaileen hitzarmeneko lan baldintzetara egokitzea eskatu genuen hasiera. Ikusten bai dugu, udal berdinerako lan egiten dugun langilea garela, baita enpresa berdinekoak ere, eta ez daukagula zertan gutxiago irabazi. Honek, ezezko erantzuna jaso zuen udal gobernuaren aldetik. Itxuraz, larregiko esfortzu ekonomikoa eskatzen zizuen zerbitzu sailekoi. Eta bide beretik, Anuska Eskurrak azken udal plenoan eskatzen zenuen kalitatezko lan baldintzen gainetik egongo zen ere gure eskakizuna, ezezkoa jasotzeko. Modu berdinoan, ukatu zenuten gurea berdeakeko konbenioaren pareko eskakizuna eskatu genuen ere, harrituta eta igel aurpegia orduko erantzuna ere. Esfortzu handiegia, kontuxu. Ondoren, zuen proposamena iritsi zen. Langileon arteko soldata arrakalak entzera bakarrik mugatzen zena. Honek, enpresakin adostua zegoela sinestazi dezake. Enpresakin biltzeko arazorik ez baitu erakutsi udalak momentu baten ere. Proposamen honek langile guztiengan eraginek ez duelako eta hurrengo kontratu berriak duen iraupen guztian soldata finkatuta gelditzeko kondenatua geundelako, langileok enpresarekin biltzen hasia ginen plusez gain beste aldarrikapen eta eskubide batzuk lortzeko ere. Enpresak hasieratik esan zigun KPIa ez zutela ordainduko. Beraz, langileo planto egin beharra ikusi genuen naiz eta ezer gabe geratuko ginenaren mehatxuak erabili ziren guk atzera egiteko. Uztailaren 18an greba hasi genuen, soldata arrakalaren amaitutako zuten plusaz aparte, KPIaren igoera behintzat lortzeko. Gure aldarrekipenak ez ziren beste munduko ezer. Zerbitzu publiko bat eskaintzen dugun azpikontratutako langileen lan baldintzak duintzea eskatzen genuen, eta hori da indar politiko guztiei adierazi genizuena. Gobernu osatzen duzuenak, PSOren kasuan, zerbitzu buruko zinegotziak esandakoarekin gelditu ginen. Ordurako esfortzu handia egina zutela eta ez egola beste ezer egiterik. Eta PNVren kasuan guk eskatzen genuen baldintza bat zerbitzu juridikoarekin begiratu behar zutela eta deituko zigutela. Hor dago. Berriz ere, hasierako jarrera berdina, ez ikusiarena. Eta horrela pasada, uda osoa. Eta irailean ere, kasorik ez. Guk jo behar bateko eta besteko ateak. Are larriago, gurekin egon aurretik komunikabideak deitu eta prentza hobaitzi zenutenean. Bertan, datu esanguratsu bat agertu zenuten. 2014tik 169ko igoera izan dela gaurdainoa. Ta nola isladatzen da hori gure soldatetan? Guk ez dugu ikusi zuek diozuen bezain besteko igoerarik gure soldatetan. Ez da makinaria kontutan ere. Makinaria 4 urteetan amortizatzen bada, zergatik gabiltza lanean traste zaharrekin, nork eramaten du horren kontrola eta jarraipena, non dago diru hori? Eta eskuak garbituz, enpresa eta langileon arazo bat dela adierazi zenuten. Nola izan daiteke hau zerbitzu eskaintzaren ardura udalaren denean?
enpresei lehiaketara aurkezteko baldintzak zuek jartzen dizkiozunean, eta irabazlearen kudeaketa kontrola zuena denean. Eta bai, azkenean iritsi zen uztailaren iritsi behar zuen horrek. Udala, enpresa eta langileon arteko bilera. 70 egun egin ditugu greban, inork erantzukizunik hartu gabe, eta zoritxarrez konturatu gara lortutako guztia astebetean lortu zitekela. Benetan beharrezkoa zen horren beste itxarotea. Azkenean, KPIaren ordainketa onartu zenuten, 4 urte luze batzuen ondoren kobratzeko. Zuen fakturak epe horretan ordaintzen dituzue? Tartean eserrez lortzeko mehatxuak eta eser gabe gelditzeko beldurra tresna bezala erabili zetuten beste behin. Guzti honetatik argi atera ditugun puntuak honakoa dira. Udal gobernu honi lorezaino lan baldintzak 5 axola zaizkizuela. Zuen partetik esen utelako eser egiteko asomerik guk ateak jo arte. Eta ondoren eskaini dituzuen proposamen eta jarrerak ere berdina erakusten dute. Enpresak argi utzi du berai inporta zaien bakarra diru etekinak direla. Lortu dugun akordioa gure borrokari esker lortu da. Zerbitzu publikoak langile publikoen bitartez eman behar direla defendatzen dugu. Horrek zerbitzua kalitatezkoa eta langileon lan baldintza egokiak bermatzen dituelako. Bukatzeko, Arrasateko udaleko ordezkarioi eskatzen dizuegu 4 urte barru akordio honen eguneraketa eta jarraipena egiteko orduan zuen konpromesua hartzea akordio hau modu osotasunean betetzeko orduan. Posible da momentu honetan zuen erantzuna izatea, konpromesu hau beteko duzuela 4 urte barru? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain, eseri zaitezke, ze egin dezueia interbentzioa, eskerrik asko. Orain turnoa irekiko dugu gure artean, eta gero bozkaketara pasatuko gara, bai? Interbentzioen atala zabalik, bai Marider? Bai, atzalde ondanoi, eskerrik asko etortziagatik, berez hemen ezin dateke egon bieko, baina, zirkustantziak diela. Gure Arrasateko EH Bilduren partetik lehenik eta bain zorionak lortu dozuen guztiagatik. Agerian gelditu da langile borrokak gaur egun bere fruituak ematen dituela eta bere ondorio positiboak eman dauiela. Zuengan ikusi dugun bezala, bihotz-bihotzez zorionak lortu dozuenagatik. Egisa gure lorak eta gure zuaitzak asko sufriure duela, ez zuek beste eta zuek familiak beste jasando zuen soldata jalteakin eta eukido zuen egunekin. Era berean, nahi ditugu gogorarazi besteak beste aitameniko langileak, egoera oso prekarioan bizi direnak eta aitameni naiz eta diru publikoaz josita egon, batzuk beste aldera begiratzen daue euren asuntua ez balitz bezala. Guk arrasatear guztiok baldintza duinak, lan baldintza duinak egotearen aldekuak gara. Danok. Ez dugu konpartitzen udal gobernu honek daukan eredua. Argi utzi zenuten, Anuskazkurraren hitzetan, hau da gure eredua. Gurea ez. Zaintzan ari diren batez ere emakume eta beste langileak gogorarazi nahi ditugu, jasaten dituzten baldintzak direla eta dauzkaten zailtasunak agerian utzi nahi ditugu gaur hemen. Baina berriz esaten dotzuet, guk konpromisoa daukagula eta zuen ondoan egongo garela eta zuen ondoan egongo garela, bai bihar ospitalean, bai aitamenikin eta bai zaintzan ari diren langileekin. Zorionak eta gora zuek. Beste interbentziorik? Bai, Eba? Bai, Podemos Arrasateren taldearen partetik ere zoriondu, Lorezainak egin duzuen greba eredugarriagatik, egunero kalean egon zarete zuen aldarrikapenekin eta azkenean ikusi da, bai enpresa bai udalak gehiago egin dezaketela, ez? Udalak 230.000 euro gehiago jarri ditu. Eta, aipatzea ere, aitameniko langileak berriro grebadan daudela, eta urte asko daramatza datela lan baldintzak duinak eskatzen. Azkenik ere esatea, zerbitzuak azpikontratatzea hau dakarrera, ez? Gero langileak lan baldintzak haiek bakarrik borrokatu behar dituztela. Eta gobernuak eta udala beste alde batera begiratzen duela. Eta azkenengo plenoan bai esan zenuen hori zela gobernuaren eredua. Zerbitzuak azpikontratatzea. Eta, besterik ez. Hori egiten bada,
zaindu beharko da lan baldintzak duinak direla, behintzat. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Bai, Anduzka? Bai, arratsalde hon maikide guztioi, baita osoko bilkura honetara etorri zareten guztioi. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman, sorry, falta da berti gertatzen jaberdin. Zure hitzak gurekin konpartitzearren, egia esan udal gobernu honek postasunez hartu daue enpresak eta zuek langilego taldeak lortutako akordioa. Zoriontzun zeitxustegu akordio negatik. Udal gobernu honek behin eta berriz esan izan duguna da, guk enpresari betik esan izan dioguna da, egon diren gehikuntzak langilegoaren bai? Bale, langilegoaren soldatetan eta zuen kondiziotan izan zezan benefizio hori zuengan. Eta, bueno, guraldetik berriz postasun hori adieraztea. Eta bai esatea, hemen tergibersazio zuen aldetik bai Morras Andrea eta Uin Andrea zenen, eta nik esan genuena da, udal gobernu honen eredua etzala municipalizazioa. Hori da, ez dana gure eredua. Hori da, ez dana gure eredua. Eta eredu bat, ez dela EAJ udal gobernu honetan dagoenetik. Da eredu bat, orain dela 20 urtetik, dauzkagu hainbat eta hainbat zerbitzu daudela azpikontratatuak. Eta zuek ere badakizuta aurreko legealdia NOZM-tik egin zala ikerketa bat, egin zala lanketa bat, municipalizazioak zer dakartzan aztertzeko, eta hor argi eta garbi ikusi izan, etzala eredu ona udale honetarako, zeren eta horrek zuzenean zaukalako udalaren errekurtsoetan eragin txarra. Eta guk argi eta garbi izan duguna da, municipalizazioa etzala gure eredua. Besterik ez, mila esker. Beste interbentziorik? Víctor? Sí, buenas tardes. Yo también estoy como sorprendido y a la vez alegre porque llegasteis a un acuerdo, desconvocasteis la huelga, habéis conseguido pero estoy sorprendido por, entre comillas, las acusaciones o lo que te he oído decir sobre el departamento de ODMA y sobre nosotros, ¿no? Si pedíais una equiparación, si se podía hacer con limpieza diaria, que se estudió el tema y se dijo que no, porque lógicamente son dos trabajos completamente distintos. Para ver si se podía aplicar el convenio de Goroldi, pues pasaba exactamente lo mismo. Era un convenio particular de una empresa, no era algo a lo que nos pudiéramos agarrar. Y sí teníamos claro nosotros de que el incremento que venía en los pliegos tenía que repercutir íntegramente en vosotros. Y por eso le instábamos tanto a la empresa de que hiciera todo lo posible, porque nosotros hicimos todo lo legalmente posible que podíamos hacer. Incluso retiramos las prórrogas que iban incluidas en el pliego y dejamos a 4 años el contrato, cuando normalmente se hacen pues 1 y más 1, un par de prórrogas, aunque sean anuales. Y todo para que vosotros consiguierais vuestros objetivos. Beste interbentziorik? Bai, Kepa? Arratsaldean denoi. Eta lehenik eta behin zorionak lortu dozuen guztiagatik, eredugarriak izan zarielako herri honen borrokarako. Ni gauzatxo bat gogorazi nahi dut hemen, mai hontan, jake Anuskak tergibersazio hitza erabili dauen, egiari zor egiten baldin badiogu, hemen igoera proposamena OSMA batzordetik Partido Sozialistak egin zauen, eta EAJaren lehenengo proposamena diru partida hori bajatzea zen. Orduan, eredugarria dela euren lana, eta eurei esatia hori, adulazio puntutxo bat eitxia euren borrokari, benetan sinisten ez duzuenean euren eskaeretan nahiko surrealista iruditzen zait. Horretaz aparte, langileen ondoan herria egonda eta beste
partidu batzuk egon dira, zuek ez zarete egon. Orduan, ez dut esan behar faltzukeri bat danik, baina bai eukitzen dituzuen hitzak eurekiko ez datozela egiarekin bat, soilik hori. Ez interbentziorik? Boskatzera pasatuko gara. Ez barkatu zuek interbentzioa behin bakarri da puntuaren hasieran. Nahi baldin badezue gehiago interbentitu galde erreguen txandan izan beharko da. Arautegi horrela dalako, bai? Orduan puntua boskatzera pasatuko gara. Puntuaren alde. Hau batez onartzen da. Laugarren puntua, antolamendu esparrua 84, udala esparruaren plan berezia, antolamendu xeatuaren aldaketa puntuala, behin betiko ontzat emateko proposamena. Tokiko Gobernu Batzarrak 2022ko ekainaren 16an egindako bilkuran erabaki zuen hasiera batean onartzea AEL 84 udala esparruaren plan bereziaren 3. aldaketa puntuala. Aipatutako aldaketa puntualaren dokumentua jendaurrean jarri da eta hartarako emandako epean ez da aurkeztu alegazio idatzirik. Horiek horrela hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behin betiko onartzea AEL 84 udala esparruaren plan bereziaren 3. aldaketa puntualaren dokumentua. Plan horren hirigintza araudiaren 2 artikuluen aldaketa planteatzen duena. Artikulu 2 horiek honakoak dira. 31.3 artikulua arotzeria materialei dagokiena, 58 artikulua erregaien biltegiei buruzkoa. 2. Dokumentuaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari. Dagokion erregistroan gorde dezan. 2. 3. Indarrean sartu dadin Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratzea, behin betiko onartzeko akordioa eta aldaketaren hirigintza araudia. Puntu honetan, interbentzioak. Bai, baina bozeramaile batzordean komentatuta daukau, Aitor, eta araudiak esaten dau, zer entzuten da? Zuek... A ver si podemos mantener un poquito el silencio en la sala, que parece ser que se os oye hablar a vosotros dos y que a ver si se puede mantener el silencio. ¿Orisan, Aitor? Vale, pues si por favor se podría mantener un poquito el silencio. Vale, eskerrik asko. Puntu honetan, interbentziorik badago? Ez? Onartutzat ematen dugu. 5. puntuan, Santa Teresa kaleko 16. zenbakian, igogailua jartzeko eskaera dela eta okupatu beharreko lur zerrendaren kualifikazio juridikoa aldatzeko espedientea erabakitzea. Santa Teresa kalea 16ko jabeen erkidegoak proiektu tekniko bat aurkeztu du igogailua jartzeko erkidegoaren eraikinean. Proiektuko igogailua eta eskairen kanpoko zatia jartzeko 12,76 metro kuadroko lursail publiko bat okupitu behar da eraikinaren aurrealdean. Tokiko Gobernu Batzarrak 2022ko ekainaren 2an hartutako erabakiaren bidez hasiera eman zion lursail horren kalifikazio juridiko aldatzeko espedienteari. Espedientea jendaurrean jarri ondoren, horretarako ezarritako epean ez da aurkeztu inolako alegazio idatzirik. Horiek horrela hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, onartzea 12,76 metro kuadroko lurzatiaren kalifikazio juridikoaren aldaketa. Santa Teresa kalea 16ko eraikinaren aurreko aldean dagoena. Muga egiten duena eraikinaren sarrerarekin jabari publikotik desafektatzeko eta saberako lursail gisa ondare ondasuna kalifikatzeko. 2. Ahalmena ematea alkate udalburuari edo ura legez ordezkatzen duen alkate ordeari partzela hori hartzeko. Puntu honetan, badago interbentziorik, ez dago, orduan onartutzat ematen dugu, eta 6. puntuan 2023ko ordenantza fiskalen hasierako onarpena.
Barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Behin-behineko onartzea 2023 ekitaldirako ordenantza fiskalak. 2. Uztailaren 5eko 1189 foru arauk 16. artikuluan ezarritakoaren arabera, jendaurrean erakustea, ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea interesdunek egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ditzaten idazkaritzako bulegoan 30 egun balioduneko epean, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera. 3. Erreklamaziorik aurkeztu ezean, behin-behineko erabakiaren kontra, erabaki hau hartuko da behin betikoz onartutzat. Interbentzioak? Bai, Anuska? Bai, bueno, urteroko puntua daukagu. Barkatu? Urteroko puntuak ordenantza fiskalen aldaketen onarpena. Oraingoan, bueno, ekarri ditugu lehenengo aspektu tekniko batzuk eta hemen daude artikulu aldaketa batzuk, obarien aldetik, baina batez ere guk bai gaur proposatu nahi deguna udal gobernu bezala da, zerga eta tasak mantentzea, ez egotea inongo igoerarik. Badakigu egoera zail batetan gaudela momentu honetan, arrasatar guztiok, gizarte orokorrean, dauzkagu lehen gaien presioan igoera, kalefazioa, argixan igoera, presioan igoera, gasolinana, elikagaiak 120an presioen igoera, eta badakigu direla momentu zail batzuk, non danoi, familia guztiei tokoko jaku, erderaz esaten da bezala, apretarnos el cinturón. Eta uste dugu, ez dala momentua, udal politika moduan, herritarrei eskatzea, esfortzu handiago bat herriko zergak eta tasetan. Uste degulako gaurkoz daukagula egoera ekonomiko osasuntsua, daramagu azkenengo 4 urtetan 0 zor egoeran, egoera batetan non errekurtsoak ditugun aurre egiteko zerbitzu onak ematen jarraitzeko, eta uste dugu ez dela momentua jendearen gain areagotzeko zergak eta tasen igoeretan. Horregatik gure proposamena da, zerga eta tasak izostea, ez egotea inungo igoerarik. Eta gaur proposamen honekin gatoz. Mila esker. Ez interbentziorik, Joseba? Atzaldeon, danoi. Gaur da 3 urte, 2019ko urriko plenuan, berbainaben hemen lehenengo aldiz, pleno baten, eta berbainaben bai, ordenantza fiskalen aldaketaren inguruan. Eta orduan esandako errekopero dut, eta, bueno, ina hundi baten orduan esandako errepikatuko dut. Zemuten dau, orduan daukan impresioa berresten dela. Ordenantza fiskalen onarpenaren inguruan, daukat disgusto moduko bat, bai alde batetik bai prozeduragatik eta bai diktamenagatik beraren gaitik, ez? Prozeduraren gaitik, uste dut hemen ez dela egon ez negozio zeinorik ez elkarlanik, aurkeztu dugu bakoitzak beria eta zuek onartu duzue zuen eta kitxo, hori ez da egon ez elkarrizketa beste eszenario bat plantatu alizateko elkarrizketa eta negoziazio aukerarik ez da egon, simplemente mugatu gara ogasun batzordean bakoitza beria botatzera. Eta gero diktamenaren inguruan, udal gobernua PNV PSOE, uste dut norabide okerrian doiala. Oinala 3 urte bezan dauen, eta oin bezaten dugu berdina, norabidea okerra da. Orduan esan dutzen oinala 3 urte, jogatuko duzue, Jeremy Corbyn zauen erresuma batuan alderdi laboristako buruzagia zan, eta plenoaren aurretik, apur bat aurretik eukizaben alderdi laboristak bere kongresua, eta azaldu zauen Jeremy Corbynek bere egitasmoak zeintzu ziren. Oso interesantiak eta berri errepikatuko dutzuet, ze interesgarria da. Ezate zauen bere Jeremy Corbynek. Enpresa handietako langileentzat izango dira enpresaren asinuen 10%. Langileak administrazio kontseiluan parte hartuko dabe, eta urtero enpresan irabazietean parte hartuko dabe. Ezaten zauen baita lan arluan, eta hau, esan behar da, estatuan
gobernu honek, injauen neurri bat izan dela, zabor kontratuekin amaituko dau eta gutxienezko soldata igoko dau. Hori izaten harako. Osasun sistema publikoa indartuko dau, privatizazioekin amaituz eta botiken presioa jaitsiko ditu. Eta halaber, nagusien zaintzarako doako arreta zerbitzuak ezarriko ditu. Lan hastia 32 ordura murriztu. Hezkuntza pribatuari diru-laguntza kendu eta bitarteko horiek sare publiko dara bideratu. Eta gainera, unibertsitateko ikaslien artean, unibertsitate publikoko ikaslien artean, gehienez ere 7% izango zen ikastetxe pribatuetatik etorritakoak. Bai esaten zauen, trenbide sarearen bernazionalizazioa plantatzen zauen berak. Zuek oin bertan esan duzu ganuzka, musika hori jatzuela gustatzen. Bernazionalizazioa, municipalizazioa, publifikazioa, hori jatzue gustetan, musika hori jatzue gustatzen. Hori iztozue gura, behin eta berriz esan duzue eta egin indozue. Zerbitzu publikoen gestio publikorik ez duzue gura. Lorazainentzat eta langileentzat oroar hain kaltegarria den ereduaren aldekoa sarie. Langileen bizkar bizi diren enpresa azpikontratatzaileen alde egiten dozue. Claro, Europan olatua bestalera doia. Europan Alemaniak nazionalizau injaugaz enpresa. Frantzian nazionalizau injabe argindar enpresa. Eta hemen, PNV espesori, ez da burutipazio behitzen Iberdrola nazionalizatzea. ¿Qué es eso? ¿Qué escándalo? Eta, hain urruti joan barek, ez da falta hitzen Espainiako gobernuak Iberdrola nazionalizatzea. Zuek dukotzue aukera nazionalizatzeko, publifikatzeko, kale garbiketa, lora zaintza, OTA, hainbat zerbitzu udalak emuten dauenak azpikontrata, eta dienak langileen bizkar aberazten dien enpresa azpikontratzaileen alde. Bi erudu die, garbi dau, zu besan dozu, bata da eskuinarena, zuena, eta bestea da geurea. Eta Jeremy Corbynen bueltatuta. Bakitzu zelan ningo zaban Jeremy Corbynek bere gauza guzti horrek? Bakitzu zelan? Zergak igota. Zergak igota, bai. Baina zergak bakarrik igota eliteei. Eliteei. Biztalien 5% bakarrik. Eta biztalien 5% eta enpresa hundiei. Enpresa hundiak ze zerga pagatzen daue, estatu hontan be, Euskal Herri hontan be, ze zerga pagatzen daue, hoiei zerga astutuz. Eta gero berba ingot, gaur publiko dozuena Mondra Berriaren inguruan, seguk hori bakarritz dugu esaten, hori gitxiko gerorako. Hori da norabidea, Jeremy Corbynek planteatzen zauena, eta guk inbiar duguna da, gure iritziz inbiar dana da, gizarte parekatuago bat lortzeko, justuago bat lortzeko, eta herritarrentzat onuragarriena hori da. Zoritxarrez, garbi dau, beste batzuek, bestalde batera begiratzen duzue, bai hemen eta baian, erresuma batuan, Jeremy Corbynek etzaben irabazi, etzan heldu boterera, beste batzu sartu ziren, eta hori nunda erresuma batua, amildegiaren ertzian, eta bai, FMI-tik hasi, eta ganorazko munduko ekonomista guztiek salatzen daue, han hartu dien politikak astakeria badiela. Hemen, astakeria horren defendatzailea, estatuan, astakeria horren defendatzailea badukogu, eukidogu, PP da. PPek be, orain arteko diskursua izan da, zerga jetxin biziela. Jetxi eta jetxi eta jetxi. Horre die, eskuinak bultzatukotako diskursua beti. Zerga jetxin bidiela. Oin emuten dago apur bat atzera injabela, eta ikusi dabe erresuma batuan zerga gestiaren politika ez dala inegan eginkorra, eta oin esaten dabie, igual izostia dala egokiena. Que kasualidad, zuek plantatzen duzuen berdina. Bi politika fiskal inlizke. Bata da, eskuinak itzen dauena, zuek itzen duzuena, PP aldarrikatzen dauena, zuek aplikatzen duzuena, hori da norabide bat, eta zuek babesten duzuena, zergak izostiarena, eta beste badagu proposatzen duguna. Baina proposatzen dugu, 3. punto batekin, zure gaztu inkatzen da esatea komunikabideetan. Proposamenaren kontra gauz, noski gauzela kontra. Eta gaz kontra gainera, zergak izostia progresibitatearen kontra doalako. Guztiz progresibitatearen kontra doalako. Onura gehien ekartzen dutza gehien deukonari, eta onura gutxien deukonari. Ze, egun gotzuta dibideat, 1.000 euroko karga fiskala daukon pertsona baten dako arrasaten, 1.000 igoera bat adibidez barkatzia, 40 euro barkatzia. Baina, 100 euroko karga fiskala daukon pertsona bati,
Leheneko leua barkatzea da, 16 euro barkatzea da. Edo 40 edo 16. Eta zein pagaetan dau 400 eta zein pagaetan dau 1000, garbi dau. Gehien daukonak 40 aurreratzen dau, eta gutxien daukonak aurreratzen dau 16. Orduan, izostia, ez da danondako berdina. Batzordian esan dauen, eta oin bezangot, helburua izen behar dela, zerbitzuen oreka finantzierua lortzia. Noski lortuko dozuela aurrekontuen oreka finantzierua, klaro, legiak derrigortzen dauelako, legiak ez da izten aurrekontu desorekatu bat onartzera, noski lortuko dozuela aurrekontu orekatua, baina zerbitzuen desoreka nabarmen handietu ingo da zuen neurriarekin. Ze, gastuak igotzen bali madia eta zerreak ez badozu igotzen, lehen zauen desoreka oina handiagoa da, hori nabarmena da. Eta lehen zerbitzuen oreka finanziora ez da lortzen udaletxe honetan. Orduan, desoreka gero eta handiagoa izango da. Eta bukatzeko, eta hori da alkatire gaztu jakona esatia komunikabideetan, noski jabetzen garela badarela Mondrauen egoera zaurgarrian eta larrian dauden herritarrak. Badakigu baldintza oso eskasetan dauen jendia dauela arrasaten. Eta zui askotan entzun dutuegu, pandemia honetatik erten behar gara ignoratzean utzi barek. Horri helduta, guk esaten duguna, zuek asko esaten duzuela, baina egin gutxi. Guk proposatu ginuen, algasun batzordean eta alkatira Aztujako komunikabide hori esatia, igoera hauei aurre egin ezin dietenei, edo egunerokuari aurre egin ezin diotenei, diru laguntza lerro batzuk sortzia, hainbat eta hainbat udaletan daren ordenantze eredu bat hartuta eta kopixeuta eta guruzuena, eta albidetzen dauena da, egoera zaurgarri eta atzian geratzu leiken jende horri laguntzeko diru laguntza lorre bat sortzia. Ze, zuk ez datuzu moduan, gure aurrekontuak almentzen dabe, gure aurrekontuak badaukie nikua injar diru laguntza horiek emuteko. Eta hori da zuiaztu jatzuna esatia. Zergak igo bai, baina ez inor kaltetzeko, eta kaltetu adienen dako diru laguntzak esarri. Hori leike, hori zue baztertu injozue. Eta bueno, oin esan duten guztia gaitxik, eta bueno, garbi dauena da, elitien alde gobernatzen duzuelako, bai PNVek eta bai zuek, guk kontrako botua eskatuko dugu. Eta oin arte esan, hau gutxora prestatutan eukan, eta hortentan da, nola baitxez. Baina oin, apur bat improviso bihardo, asko azarritu naiz, gaur irakurri duten dian, Mondraberrin alkateen adirazpenak. Ode bagoiena, ez dakit. Ez dago negoziaziorik, ordenantza fiskalen prozesu honetan. Egon zana zan, batzorde baten, teknikariak aurkeztu zaben bere txostena. Batzorde berdinean, ogasun buruak aurkeztu zaben horri baten gobernuaren proposamena. Urrengo azteko ogasun batzordean, nik nauen azalpen batzuk enbun nauen, adirazpen batzuk nituen, eta gure eskaera aurkeztu nauen ahoz. Eta handik 2 hirugunetara, ogasun buruak bilduztan e-mail bat, esan ez ziela onartzen gure eskaerak. Eta urrengo batzordian, urrengo azteko batzordian, diktamina usan, hasierako batzordian, ogasun buruak ekarri zauen horri berdina, kalkau, fusilau. Orduan, ez dago negoziaziorik. Eta ogasun batzordian berbaitzen dien gauzak, ogasun batzordeko aktak ez die publikoak. Ogasun batzorde informatzaileetako aktak ez die publikoak. Eta nik injauten azalpenak bakarrik egon lehizke aktetan, ze ez nauen eruan papelik. Orduan, akta horrek, komunikabideetara filtratzea eta esatea guk ze pentsatzen dugun eta guk ze eskatzen dugun ez da bidezkoa. Eta alkatia momentu honetan nire konfiantza urratu dau. Ezin zauen esan ez talako dokumentu eta ez adirazpen publiko bat guk ze pentsatzen dugun publikoki. Ze, batzorde informatzailekua ezin jatara kalera. Akta horrek ez di publikoak. Bueno, hau zen improvisazioa. Beste interbentziorik? Bai, eba? Nik esatea, gure alderdiak egindako emendakinen inguruan oraindik erantzun baten zain gaudela. Anderrek ogantzun batzordean esan zuen korreoz bidaliko zigula erantzun bat, eta korreo hori oraindik ez da heldu, ez? Eta gaur irakurri dugu prentzan, onartu beharrean, bai, ahaztu zaigu zuri korreo bat bidaltzea, edo dei bat
egitea, edo bozera maile batzordean esatea ez dugu zuen emendakinak onartzen, irakurtzen dugu prentzan, eta irakurtzen dut hitzez hitz, uste dugu epez kanpo aurkeztu dituela, berarekin hitz egin dugu, baina uste dugu ez direla negoziatzeko moduak. Ander, zu batzorde horretan geratu zinen, erantzun bat bidaliko zenidala korreos. Eta nik batzorde horretan, ogasun batzorde horretan, abstentzioa bozkatu nuen, zuk esan zenidalako, niri aztertuko zenituztela nire emendakinak. Eta gaur, prentzan irakurri behar dugu hori. Hau da, kriston respetu falta nirekiko eta nire alderdiarekiko, eta gobernuaren jarrera lotxagarria dela, esatea. Besterik gabe aurka bozkatuko dugu. Anoska? Bai, hauen Andrea, lehenengo hasiko naz zure adierazpenai erantzuten, eta gero Josebari ere saiatuko naz erantzuten. Erantzuten. Nire gogoetak baita zuekin partekatzen. Hauen Andrea, pleno hasi aurretik gainera hitz egin dugu eta aurreratu dizut. Egia da, egin genula ogasun batzorde bat izan zenutela, 2 aste izan dezutela lehenengoko gure proposamen izan dezunetik, eta zuk azkenengoan, 28an, iraiak 28ko batzordean, non diktaminatu egiten den, plenora datorren diktamina, momentu horretan, bilera sartzerako momentu horretan bidali zuen zuk, bidali zuen zure alderdiak, diktaminatzen dan egun berberean. Hauen Andrea, hori ez da serioa. Ez da serioa bidaltzea zuen mail bat bilerazten denean lauterdietan, minutu bat lehenago, bileran esertzera goazenean, ez dala serioa. Eta bilera horretan diktaminatzen da, eta zuk aurreko bilerako batzordeko akta daukat hemen. Eta egiten dezuna da, komentario bat, esanez, ez dakit irakurri dezakedan, porque hain esaten dezuten ez dela publikoak irakurtzea akta, ez dut irakurriko, baina bai esan dezaket, zuek hitz egiten dezuten bezala, bai esan dezakedana, zuek erabiltzen egiten dezuna da komentario bat, bakarrik, zuen proposamenan inguruan, komentario bat besterik ez, komentario bat, ez da serioa, buen Andrea, ez da serioa. Eta zergaitik esan nuten esan momentu horretan, eta Anderrek esan zauen korreos bidaliko zidala erantzun bat. Hori ez da serioa, eta lotxagarria gainera. Ogasun batzordean, Anderrek erantzungo dizu. Gaur, ni nago bozera maile lanetan, eta nik erantzuten dizut, ez dela serioa diktaminatzen dan batzordean, 2 aste daukazunean, maila bidaltzea, bilera sartzen garen momentuan. Ez da serioa. Errespetuz dinot, ez dela serioa. Gure ustetan, udal gobernuaren ustetan, ez da serioa. Eta gero, Joseba, egin dezun, ikusten da ditua zarela gaian, eta nik ezpajatzen porta pixkat gai guzti hori karrikotena da udal politikara. Eta nik ez noia inobezile zinuak ematera eta gutxia usuri badak izetelako gai honetan jantzisa zazela, baina, arrasateko udalak gu dauzkagun zerga eta tasa maila ematen dau, guk hemen manejatzen ditugula, horrem esan dozun, zerga guztiak aberastasunaren ingurukoak, eta horiek ez dira udal politikaren eskumenak. Politika fiskala, daukagun politika fiskala udaletxe batetan, dauzkagu zerga, eta badakitzu zen dan, zerga dauzkagu, eta gero dauzkagu tasa batzuk, non tasak ordaintzen dira, ematen diren zerbitzuan ordainean esan dezakegu, eta betik, zerbitzu horien kostuen askoz ere azpitik, eta dauzkagun zergak dira batez ere, badakizu, ibiarena, etxaren balioarena, pertsona baten daukon ondasunetan oinarritutakoak. Orduan, zuk egiten duzun diskurtso guztia hori, oso ondo gongo da politika fiskal gobernu zentral batetarako, baina ezin dakarri udaletxera, ezin dakarri. Ezpeleta jauna ezin dakarri. Eta bestela, zuen proposamenean beste ez dago ezer zehaztuta. Ez dut irakurriko berriz ere ez dalako publikoa, zuk esan dozun bezala. Baina zuk gaur bai aurreratu dezu, zuek eskatzen zenutela zen, zergak igotzea, tributuak igotzea, ezer zehaztu gabe, inungo zehaztapeni gabe, hori izan da, gaur esan dezun bezala hemen, hori izan da. Eta gero berriz egiten dezuna berriz uste dut
pixkat nahaztu diru laguntzen gaiekin. Diru laguntzak ez dago zergetan eta tasetan ordenantza fiskaletan oinarrituta. Diru laguntzak da beste gai bat dagoela erlazionatuta egondalak, baina ez da gaurko gaia. Diru laguntzak da gizarte zerbitzuetatik hor oinarrituta dauzkagun diru laguntza batzuk, eta zuk esaten duzunean beharrezkoa duten pertsonek diru laguntzak. Noski baietz, udaletxe honetan, eta zuk ondo ezagutzen dituzu, badauzkagu AESak. AESa dauzkagun, ondo dakizuen bezala, daz finantzatuta Eusko Jaurlaritzaken, eta gero udaletxe honetatik jartzen den behar dan dirua. Eta betik esan dugu, AESatara eskaerak dauden pertsona guztien laguntzeko prest egongo garela udaletxe honetatik beti. Eta beharko balitz diru gehiago jarriko liratzeke mai gainean diru gehiago. Eta gainera, ikusita ze egoeratan gaude momentu honetan, egin dugu, galdetu dugu, bai, batzorde buruari eta baita teknikariei, eta egin dugu azkenengo, azterketa bat azkenengo hilabetetan, eta eskerrak oraindik, momentuz oraindik ez da egon eskaera gehiagorik. Agian egon daitezkin noski baietz, eta egongo balira, berriz dinot, udal gobernu honek konpromesu hartzen duela, erantzuna emango diogula. Ze hor, zuk ondo esaten duzun bezala daude batez ere, bidiru laguntza ezberdin, daudela batzuk energia gastuak ordaintzeko, eta beste bat, etxe bizitzako mantenimentuetarako. Eta noski baietz, dirua beharko balitz, eta eskarak igoko balira, konpromisua egongo litzateke. Baina berriz dinot hori da diru laguntzak, eta gaurgaz ordenantza fiskaletak, zergak eta tasak. Eta udal gobernu honekin dauen azkenengo urtetan da, onjala 7 urtetik egin duguna da, sartu ginenean guk udaletxe honetan, udaletxe honezoko 4.000 zorrak. Eta oindala 4 urtetik ona, egindana da 0 zor egoeragaz. Eta 7 urtetan, daukagun errekurtsoekin, lortu deguna da jameta kulturola ordaintzea, egindana da parke desberdinak, egindana da igogaiua jarri erguinen, makatxenan, oin Santa Teresan, ekubole barra egin deguna da kudeaketa ekonomiko ona. Hori da egin duguna, kudeaketa ekonomiko ona, eta gaude egoera ekonomiko osasuntsu batetan momentu honetan. Eta horregatik esaten duguna da, gure ustetan, aproposena dela, izostea. Eta hori da, udaletxe honek, eta hori da, arrasatearrek, nik ulertzen dudana da, beraiek ulertuko dutenak, ez direla egongo inongo igoerarik esergetan eta tasetan, eta zerbitzuak mantenduko direla. Udaletxe honek ematen dituen zerbitzuak, eta eman izan dituenak betik, ez dira desorekatuak, ezpeleta jauna, ez dira desorekatuak, zeren eta igoera handiak egon dira, etxeko zerbitzutan, sartu ginenean 200.000 eurotakoa zan, oin 800.000 eurotakoa da, eta igoera handiak egin dara, eta frente egin diogu, guzti horri. Frente egin diogu frente, egoera ekonomiko honean gaudela, 0 zor egoeran gaudelako, eta kudeaketa ekonomiko hona egin dalako. Eta hori da gaur-gaurkoz errealidadea. Mila esker. Bai, Maider? Sentitzen dute ez ulertu izatea nik esan dutena, nik hasieratik esan nahi nauena esan, Jeremy Corbyn eta zenpen guzti horiekin nahi nauena adirazi, norabidea. Eta zuek eruten duzuen norabidea, oinala 3 urte eruten zinuten norabide berdina da, PPek ezartzen dauen norabide berdina, eta da zergak izostearena. Eta guk esaten dugu, hori ez dela norabide egokia, ez dalako progresibua. Eta progresibitatea lantu behar dela beste modu batera. Eta ogasun batzordean ez nauen proposatu goza konkreturik, uste nahuelako negoziazio bat egon gozala. Eta guk esan ginoan, gure kartak hau edie, gure kartak. Gure asmo hau da. Zabaldu geike, honen inguruan berbaitxeko, erantzun gotzut. Guen gara zain. Jaso nauen handik, 2 irugunetara, erantzuna, ez, izostuin behar dugu zerrak. Izostuin godozu, baina ez ginoan ez aurkeztu negoziazio prozesu bat abiatzeko asmuarekin. Ez ginoan nahi ez lau, ez bi, ez mazazpi. Hortarako zan. Eta ez baldin badau dokumenturik, oso zaila da zuka filtratzia ez da dokumenturik. Horekarena. Zerbitzuen egoera finanzierua ez da horekatuta. Tasekin ez dugu kubritzen zerbitzuen kostiak. Ez da zerbitzu bat udaletxean, tasen bidez estaltzen dana. Ez da, hori nahi dut ezan horekaren inguruan.
Hore nahi dutez, horrekaren inguruan. Maialenek teknikarekin zauen txostenean, azaltzen zen, adibidez, zaborraren gaia. Zaborraren gaian, 180 bez gara heltzen, tasaren bidez. Hor, esaten dut dauela desoreka. Eta ez badu igotzen, eta gaztuak igotzen bali madi, desoreka izango da hundio bat, eta hori bali mada 80, datorren urtean izango da 75. Eta hori da, zuzendu beharreko gauza. Eta 3. puntua, ezin jauenakin frente guk plantatzen dugun desoreka horrek murrizteko neurriei, badare diru laguntza lerruak espezifikuak tributuetarako. Kontribuzioak ordaintzeko, ibiak ordaintzeko, ondasunik izan gaineko zerga ordaintzeko, ura ordaintzeko, zaborra ordaintzeko, espezifikoak hortarako. Eta horrek eduko harreman handia ordantza fiskalekin, noski daukola. Ez da gizarte ongizateko diru laguntza bat, edo ez dakit nungo diru laguntza bat argindarra ordaintzeko, edo aesak edo ez dakit. Ez, die tributuak ordaintzeko diru laguntza lerruak. Darenak, beste hain udaletxe askotan, eta aplikatzen dienak, peneuko udaletxetan bai, zergak ordaintzeko, tributuak ordaintzeko. Orduan, bai dauka harremana, Anuska, bai dauka harremana. Eta gure proposamenaren 3 zutabiak zien horrek. Alkatea bakarri filtrado bat, el que hace puya, eta beste bizak ez da bezer esan. Baina horrek bai zien bai gure proposamena. Bai, Anuska. Bai, bueno, azkenengo alde sartuko titza, bai esateko alde batetik. Barkatu, Maider. Azkenengo alde sartzen dut hitza bat. Esaten duzioen norabidea. Nik uste dut arrasatik oso norabide ona daukala. Oso norabide ona dauka, zer oso egoeran eta gauden egoeran, norabidea izen da, berriz errepikatukot, ordainuta jame kulturola, igogailuak, aurparkeak, kulturola, araba etorbidea, barkatu kulturola bialdiz esan dut, ekobulebarra, hori da norabidea. Norabidea da hori. Eta norabidea da, dauzkagun errekurtsoekin zerbitzu onak ematea eta herri hobetzea, hori da udal gobernu honen norabidea. Bai, Maider. Bai, eta zerbitzu horrek emuten dozuen bitxartian, langileak domeketan lanien egotea. Hori da, norabide oso ona. Itzen bandozun adibideak danak die eraikineak, danak die obrak. Ba, begira, nik bakarrik unotzun gauza bat esan. Behin eta berriro esaten duzue, zuek 4 milioitako zorra hartu zauiela udaletxe honetan. 4 milioiko zorra amortizau zenuten 4 urtetan. Guk 4 urtetan 9. Bai? Zenbaten dau guk gestio oso txarra ingeuela, eta zuek oso ona. Hori alde batetik, baina ez gauen amortizau 9 milioi nahi izen gauelako, baizik eta oso egoera politiko eskasa geukelako lehi municipalagatik. Bai? Lege municipalagatik. Zuk esaten duzu gure egoera ekonomikoa oso ona dala. Ez da izango ona, aurreztuta baldin badukogu 5 milioi euro. Zuk uste duzu normala dala 5 milioi euro eukitza herri honetan jentiak duintasun gabe bizitzia? Hori ona da? Hori egoera ona da? Hemen egon zan interventore batek, gure herriko finantziazioa eta gure herriko fiskalidadia urtietan eruen dauena, eta buru izan dana, bere kontrakua zan dirua gordeta eukitzia. Guk ez dauku zatik dirua gordeta euki, inbertiru inbiou. Herrixan inbertiru, diru hori ez da guria, diru hori inbertiru inbida. Poltsikoak bete diru eukitzia, ez da ona udal baterako. Oreka bat egon bieda, eta beherriz abitzea izaten, zer osor, daukugu 5 milioi euro, daukugu 5 milioi euro, ez tala ona, ez tala ona. Eta aditua guztiak esaten dauie, hori berriz bentiru inbidala, herrixen, zuk jasoten dozuna, bai diru jasoten dozun foru fondotik, eta jasotzen dozuna herriaren impuestuetatik, gaztau inbida. Horrek, eman behar dago, erantzuna emun bijako. Osea, daukogu zerbitzu pilo bat itxita gondiela 2 urtetan zehar adibidez gaztelekua erdikua, erdiko kale zentrokua. Eta zuk esaten dozu norabide honian guri esela. Bueno, ba guk hori ez da gure eredua. Eta uste dut ez dozula ulertu ondo, guk ogasunien ingoen proposamena diru laguntzekin. Gezurra ez, osea, nahastu dituzu, beste diru laguntza batzuk, guk proposatu genuen diru laguntza lerroarekin. Baina, klaro, egun bat besterik ez baldin badukogu gure proposamena egiteko, eta imeiez erantzuten bajaku ez dauela zereinik eta inbiozuela zuek nahi dozuena, horreit negoziazioa deitu dotzazue prentsan, negoziazioa. Ez dugu aukerarik euki negoziatzeko, guk gure proposamena egin gau, eta zuek esan duzue ez da negoziatzen, da guk nahi duguna. Hori ez da negoziazio bat. Guk ez dugu ulertzen hori negoziazio bat dela, eta lankidetza besta. Eta zuek eta gure arteko harremana
eta lan egitea danok akordio batera heltzeko fiskalitatearen inguruan eta hemen aho batez onartzeko, ez dozue alegin bapein. Bapez, etik hasieratik zaukotzuen onartuta, hasieratik izan da pura kortesia. Eta gero gainera komunikabideetan sartatekoa emuten dozue. Gure hitzak jartzen, ezin dienien jarri eta gainera moztuta hitz horreik. Alkatearen hitzetan, prentzan. Zein hitzen zozue kalte? Guri edo herriari? Bez interbentziorik, bai, ba? Bai, Anuska, esan duzu gehien udalak ezin dauela egin gehiago, nik esaten dut gehien daukana gehiago ordaintzea badela posible, ez? Gertatzen dana ez dela zuen eredua eta barregatik ez daukazu ez borondaterik, ez interesik oposizioarekin hitz egiteko. Herria jakin desean gure emendakin batzuk aipatuko ditut norabide honetan doazenak. Beste guztiak bezala, bankuak ordaindu dezatela okupatzen duten zoru publikoa. Arrasaten beste guztiok zoru publikoa ordaintzen dugu okupazioagatik, baina bankuak ez. Eta hau urtero errepikatzen dugun proposamen bat da eta gobernuak ez dakit zergaitik ez aion gustatzen. Beste alde batetik, 1 milioi bat edo gehiago fakturatzen duten enpresei jarduera ekonomikoen zerga igotzea. Hau posible da, baina igual ez da gaukagu ikuspegi hau, ez? Gehiago daukatena gehiago ordaintzea. Auzoetako lokalei ehuneko 50% obaria lokal berrien irekierak sustatzeko. Gure herriko auzoak berpizteko beharra dauela jakin badakigu, eta hau ere aurreko urtean egindako proposamena da. Familia monomarentalei familia ugariak dauzkaten obariak ere aplikatzea, adibidez, ura eta zaborra tasetan, hau egingarria da. Eta errenta baxua daukaten pertsonei, tao txartela edo tao tiketak ordaintzeko obariak martxan jartzea. Esaten duzuen bezala, jende asko dago hilabete bukaerara ez dena heltzen, eta zuek oraindik traba gehiago jarri dituzue tao sistemarekin. Eta hau esan da, argi geratzen da, ez daukazuela interesik gurekin hitz egiteko, eta udalak bai alduela egin gehiago, baina ez da gobernuaren eredua. Urrengoan, eskertuko genuke zuzenean esatea ez dugu negoziatu nahi, eta ez ibiltzea horrela, denbora ez galtzeko. Eskerrik asko. Besterik? Bozkatzera pasatuko gara. Proposamenaren alde, proposamenaren aurka. Hamabi baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 7. puntuan 2022ko ordenantza fiskalak akatzen zuzenketa onartzea. Barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Udal batzarrak 2022ko ekainaren 14an egindako osoko bilkuran, behin betiko sonetzitako 2022ko ordenantza fiskalen aldaketaren erabakian jasotako gutxen zuzenketa onartzea. 2. Uztailaren 5ko 11/89 foru arauk 16. artikulan ezarritakoaren arabera, jendaurrean erakusten da ordenantza fiskalaren aldaketaren gutxen zuzenketaren erabakia. 3. Erreklamaziorik aurkeztu ezean behin-behineko erabakiaren kontra, erabaki hau hartuko da behin betiko onartutzat. 4. Erabakiaren aurka uztailaren 5ko 11/89 foru arauaren eta martxoaren 8ko 2005 foru arauan jasotzen diren erreklamazioak aurkeztu ahal izango dira. Puntu honetan, badago interbentziorik? Bozketara pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamabi baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da, 8. puntuan 2022ko 2. hiruhileko kreditu aldaketen berri ematea da, 9. puntuan 2022ko aurrekontuaren exekuzioaren jarraipena eta diruzaintza egoera ekainaren 30ean, hau ere berri ematea.
10. puntuan, hiri garraioaren emisio txikiko eta eraldaketa digital eta jasangarriko eremuak ezartzeko udalerriei laguntzak emateko programaren barruan diru laguntza eskaera berrestea. 2022 uztailaren 26an argitaratu ziren suspertze, transformazio eta resilientzia planaren esparruan emisio txikiko eremuak eta hiri garraioaren eraldaketa digital eta jasangarria sartzeko udalentzako laguntza programa arautzeko oinarriak. Eskabideak aurkezteko epea 2022 uztailaren 27tik irailaren 29ra artekoak izan dira. Arrasaten, honako jarduera hauek programa horretako laguntzak jaso ditzateketela uste da. 2.404.896 euroko guztizko exekuzio horrekontuarekin. Musakola eta Santa Teresa arteko mugikortasun vertikala eta Bidegorria Araba etorbidearen eta Foruen plazaren artean. Proposamena honako hau da. 1. Arrasateko udalak diru laguntzaren eskaera egitea garraio mugikortasun eta hiri agendako ministerioaren abuztuaren 17ko TMA/892/2021 aginduaren bidez onartutako laguntzen deialdiaren barruan. Agindu horretan honako jarduketa hauek sartuta. Musakola eta Santa Teresa arteko mugikortasun vertikala eta Bidegorria Araba etorbidearen eta Foruen plazaren artean. 2. Berariaz onartzea udalak aipatutako ministro aginduak araututako prozeduran parte hartzea eta prozedura hori onartzea. 3. Udalak konpromiso hartzen du hurrengo ekitaldietan diru laguntza eskabide honetan jasotako jarduketak gauzatzeko beharrezkoak diren aurrekontu zuzkidurak onartzeko. 4. Gainera, udalak konpromiso hartzen du jarduketen ondoriozko espazioak baldintza egokietan erabiltzen direla eta instalazioak erabilgarri eta ondo mantenduta daudela bermatzeko, beharrezkoak diren baliabide tekniko eta finantziarioak izateko, zerbitzua jarri eta gutxienez 5 urte. Diktamen honetan interbentziorik badago? Ez dago, orduan onartutzat ematen dugu. 11. puntuan, alkatearen ebazpenen berri ematea, hor dituzue ebazpenak. 12. puntuan, Euskaraldia udal barruan sustatzeko udal adierazpena. Udalbatzak bat egiten du Euskaraldiaren 3. edizioarekin eta ekimenaren sustatzaile izango da. 2018an da 2020an izan ziren aurreko 2 Euskaraldiak, Euskal Herri osoko milaka parte hartzailerekin. Arrasaten ere, 3.500 norbanakotik gora izan ziren parte hartzaileak eta 180 entitatek sortu zituzten barne eta kanpo ariguneak. Horrenbestez, erantzunkizunez eta eredugarritasunez jokatzeko konpromisoa hartzen du Euskaraldiaren 3. edizioan. Ordezkari politiko egiteko nagusia izango da Euskaraldiaren markoan eta berezike udal barrura begira ekimena zabaltzea. Ekimen honetan, ahalek eta ohobizi eta belarri prest gehien aktibatzeko urratsak egingo ditugu, arduradun politikoak zein langileak. Ahobiziok Euskara ulertzen duten guztiekin Euskaraz, aritzeko konpromisoa hartzen dugu. Belarri prestok gainerakoak gomidatuko ditugu gurekin Euskaraz egin dezaten, naiz eta guk Euskaraz edo gaztelaniaz erantzun. Udalak neurrioak hartuko ditu hizkuntza praktika horiek posible egiteko eta etorkizunean eutsi ahal izateko. Udalbatza bera arigune izango da eta udalak entitate moduan izen emango du Euskaraldian. Udalak ekimenaren sustatzaile gisa, udal barruan ez ezik, udalerrian ere herritarrak gonbidatuko ditu Euskaraldia ekimenean parte har dezaten eta izena emateko bideak erraztuko ditu. Udalak bat egiten du ekimena elkarrekin, elkarlanean eta batera garatzearekin. 13. puntuan, aholkularitza energetikoaren bulego bat sortzeko beharrari buruzko mozioa elkarrekin Arrasatek aurkeztutakoa. Krisi klimatikoak geroago eta nabarmenago eskatzen ditu eraldaketa sakonak eta erradikalak gure eguneroko ohituretan, batez ere kontsumitzeko dugun moduan. Gizartea dagoeneko jabetuta dago klima eraldaketaren aurka borrokatu behar izateaz, baina ez daki beti bezala zelan egin hori. Hori dela eta, elkarrekin Arrasatek Ezker Anitza IU proposatzen du udal zerbitzuetatik tresna egokiak ematea herritarrei jasangarritasunaren arloan aurrera egin ahal izateko. Kasu honetan, energiaren arloan eta tresna horiei esker herritarrei ingurumenaren aldetik laguntzeaz gain, herritarrek aholkularitza jaso dezakete efizientzia eta kontsumo energetikoaren arloan.
Duela gutxi, Irungo udalak leihatila berri bat jarri du biztanleen larreta zerbitzuan, zeinetan aurrez aurreko formatuan zein formatu telematikoan aholkularitza energetikoa eskaintzen baizaie herritarrei. Lan hori egiteko, berariaz kontratatutako langileen bitartez, zerbitzu berriak aukera ematen die bizilagunei edo merkatariei eta enpresaburuei informazioa eta aholkularitza jasotzeko efizientzia eta kontsumo energetikoari buruz. Zerbitzu berri hori are beharrezkoa da une honetan, ikusita energiaren presioen aldakortasuna eta igoerak, Errusiaren eta Ukrainaren arteko gerrak eraginda. Ildo beretik, 2021 geroztik, Errenteriako, Lesoko, Oiartzungo eta Pasaiako udalek, Oarsoaldeko Garrapen Agentziaren bitartez, energia bulegoa jarri zuten martxan. Herritarrei zalantza energetikoak argitzeko eta aholkuak kontsutatu ahal izateko hauen guztien inguruan. Energia aurreztea, kontratazioa, efizientzia neurriak, energia berriztagarrien aukerak, dirulaguntzak eta abar. Arrasatek horrelako zerbitzu bat izatea edo aholkularitza energetikoaren guneak deiturikoak duela urte batzuetatik Bartzelonan ezarriak, bultzada bat izan daiteke transizio energetikorantz egiteko eta aurrezte bat ere herritarrentzat eta udalerriko enpresentzat. Zeinak informazio, arreta eta esku hartzea eskainiko baitie, arresteko herritarrei gai hauei buruz. Eskubide energetikoak, aurreztea argiaren faktura eta tarifak aukeratzea, autokontsumo aukerak eta kooperatiba energetikoak, aholkularitza ematea zer laguntza dagoen etxebizitzak birgaitzeko, galdarak, leihoak, aldatzeko eta barretarako. Planteatzen dugu zerbitzua doakoa izatea, eta haren bidez behar den informazioa eman dakieke herritarrei aurrez aurre eta digitalki. Aurrez aurreko arretarako gutxienez beste pertsona bat kontratatu beharko litzateke arresteko biztanleen arreta bulegoan. Eta zerbitzu digitala emango litzateke udalaren webgune espezifiko baten bidez. Zeinetan jasotoko baitira modu grafikoan eta azalduta modu bat baino gehiago argiaren fakturan aurrezteko, kontsumo ohiturak zelan hobetu edo zer tramite egin behar den autokontsumorako instalazio baterako edo eguzki estalki baterako. Gainera, bigarren etapa batean, aholkularitza energetikoaren bulego soia izan beharrean planteatu liteke zerbitzu hori zabaltzea, besteak bestek jasangarritasunaren beste eremu batzuetara, hala nola mugikortasunera, elikadura osasungarrira eta jasangarrira, berrerabilitako, konpondutako eta birziklatukatako produktuen birziklatzeari eta ordezko kontsumari buruzko zalantzetara. Azkenik, zerbitzua indartzeko proposatzen da bulegoak lan egitea beste kolektibo batzuekin koordinatuta. Energia transizioan eta energia aurrezten inplikatuak hala nola autokontsumoko eta energia berriztagarriak sortzeko kooperatibekin. Finken administratzaileen elkargoekin, eraikinen birgaitza energetikoa, kolektibo ekologistekin eta interpelatutako gainerako erakundeekin. Azaldutako guztiagatik, elkarrekin arrasatetik, eskerranitza iu, Arrasteko udalaren osoko bilkurari erabaki proposamen hau aurkezten diogu. Bat, Arrasteko udalak aholkularitza energetikoaren bulego bat sortuko du. Arrasteko herritarrek eta enpresariek tresna erabilgarriak eta laguntza izan ditzaten, etxean eta eguneroko bizitzan transizio energetikoa eta ekologikoa gauzatzeko. Bi, bulego horrek doako zerbitzuak eskainiko ditu hauei buruz. Beharrezko informazioa, arreta eta esku hartzea pertsonek beren eskubide energetikoak baliatu ahal izan ditzaten. Informazioa eta aholkularitza ematea argiaren fakturari buruz, tarifei buruz eta autokontsumaren eta aurrezpenaren arloan dauden alternatibei buruz energia kontsumoetan. Aholkularitza ematea efizientzia energetikorako laguntzei eta pizgarri ekonomikoei buruz, galdarak, leihoak, eraikinen birgaitzea, energia berriztagarriak ekoizteko sistemak instalatzeari buruz eta horretarako laguntzei buruz. 3. Bulegoa ireki dadila beste kolektibo batzuekin koordinatuta, energia transizioan eta energia aurreztean inplikatuak, hala nola, autokontsumoko eta energia berriztagarriak sortzeko kooperatibekin, finken administratzaileen elkargoekin, eraikinen birgaitze energetikoa, kolektibo ekologistekin eta interpelatutako gainerako erakundeekin. Interbentzioak? Bai, Maider? Bai, guk aldeko botua emungo, baina adieraziz baita ere uste dugula olako bulegoak eman behar direla edo kudeatu behar direla baiara mailan,
mankomunitatetik. Baina bestelan ados gauz eta aldeko botua botako. Bez interbentziorik, Anduska? Arrasateko udalak aspalditik dihardu lanean herriko trantsizio ekologikoan eta trantsizio honetan nabarmendu nahi izan ditu herritarrak. Jakitun gara, baiaran kontsumitzen dugun energiaren 85% kanpotik datorrela eta beraz dependentzia handia dugula energia kontuetan. Trantsizio energetikoaren aldeko apustuan eta energia berriztagarrietara jauzia emateko bideari helduta, 2019an geroztik, Arrasatek lan egiten du, ezagutzate zuten ESREK izeneko proiektu Europarraren baitan. Proiektu hori Interreg Europar programa barruan garatzen da eta karbono monoxido basuko eredu energetikorako trantsizio bat bultzatzen du enpresetan, auzo komunitateetan eta etxebizitza partikularretan. Ezinbestekoa da eraldaketa azkar eta eraginkorra egitea. Beti ere kontuan izan da bide hori trantsizioko eredu justu batean jorratu behar dela. Eraldaketa era partekatuan burutzeko, herritarrari baliabideak eta informazioa eskaini behar zaizkio. Horretarako, ACD, Cluster del Hogar de Euskadi, eta HNA Living Labarekin batera, gida praktika bat ere kaleratu zan udaletxetik, pasaden urteko martxoan, eta etxe guztietara bidali genuen. Gida horretan, informatzen zen, zeukera dagoen autokontsumorako, energia berriztagarrien inguruan, diru laguntza eta bari dauden besteak beste. Baina ez hori bakarrik. ACD eta etxenerekin elkarlanean eta ESREK proiektuaren baita ere, fotovoltaikoak etxean proiektuare abiarazi genuen, hor ezagutzen dezuten Gelmako etxe bloketako batean bizilagune komunitate energetiko bat eratu plakak teiatuetan jarri eta portaleko zein garajetako gastu amankumenei aurre egiteko proiektua mantxan jarriz. Proiektu hori ere duela urte bat jarri zen martxan eta egun dagoeneko plakak ja jarritxadaz, teiatuan eta bizilagune kudeatzen dute konexio guzti hau. Hau da, mota honetako lehen eredua izan da gure herrian eta espero dugu horrelako gehiago abian jartzeko aukera izatea. Erudua izango dena ere, uste dugu gainontzeko bizilagunen komunitatentzat eta hori da bilatzen dana horrelako proiektu pilotoekin. Piloto proiektu bat martxan jartzea ondoren beste bizilagun komunitatei bidea errazteko eta horrelako komunitate energetikoak geroz eta gehiago izan ditzagun herri honetan. ESREK proiektuaren baitan eta Arrasateko ordenantzetan aldaketak ere egin ziren, pasaden urtean fotovoltaikoak instalatzeko herritarrei hobariak emanez, erraztasunak eskainiz, eta esaterako adibide moduan badakezute baserritako teiatuetan ere hauek jartzeko ahalbidetuz. Gainera, Debagoiena 2030 sarean parte hartzen dugu eta elkarlanean dihardugu hainbat proiektu baiarako trantsizio ekologikoan denok batera egin dezagun. Gure herriko bizilagunei begira, Ekiola proiektuaren martxan jarri da, Pologariko lur municipal batean kokatuko da eta 650 familia hartuko ditu azkenean. Hasiera batean, 450 familiatik gora apuntauta daz proiektu honetara, eta proiektu honekin familia bakoitzak Ekiolako bazkide izan halko da eta energia produzitu eta kontsumitu halko du horrek dakartzan onura guztixakin, ez? Kilometra zeroko energia, burujabetasun energetikoa, kudeak eta propio bat, eta uste dugu horrelako proiektua dela benetan garrantzitsu eta pioneroa eta Arrasaten pausuak ematen ari gara. Gainera egin ziren sentsibilizazio kanpainak Ekiolari buruz, herritarrak informatzeko, eta gainera urriaren 17 aurrera, bazen ofizina berezi bat ere jarriko da Ekiolaren inguru honetan informazio guztia emoteko. Hau da, guzti honekin, azaldu nahi izan dudana da, Arrasateko udalak urteak daramatzagula trantsizio ekologikoaren alde lan egiten, badakigula gai hau ez da lehenengoko aldi osoko bilkura honetan agertzen dana, benetan arduratzen gaitxu eta horregatik lanean dihardugu, eta uste dut, etxeko lanak eginda eta egiten harrapatzen gaitxuela. Horregatik, gure konpromisua eta postua da hasitako bide honi jarraitzea, energia berriztagarrien inguruan proiektuak sustatzen, herritarrei laguntzak eta partekatzen eta bilbide hauetan bide lagun izaten, eta honen ondorioz guk mozio honi ezosko emango diogu ulertuta, mozioak eskatzen dituen gauzak eta lanean ari garela, eta
gure bidea egiten ari garela. Eskerrik asko. Bai, Maider? Bale, nire hemen eskumandokon espeletak esaten dauen norabide horri jarraitxuta. Eta ekiola ja kea baitxatu dozun, gure galderia da. Herritar guztiak eukiko hau aukera ordaintzeko ekiolan behar dan kapital kooperatiboa? Bai, Edo bakarrik dirua daukienak? aukiko dugu aukera ordaintzeko. Momentuz, bada esan duten bezala, hartatzen du proiektu honek 650 familia. Eta ziurga, 650 horiek egoteko aukera egongo dela, eta jende gehiago geratuko dela. Ez da hori nire galdera. Eta aldauen, nahi dauen danak aukiko dau. Eta hau da bidea, eta lehen esan degunak, behar bada horrelako proiektuetan, beharko balitz, diru laguntza estranen bat edo zerbait horrelako proiektuetara edonork edozein kanpoan geratu ez dadin, baztertuko da gaia eta jarriko ditugu behar dinaren errekurtsoak mahai gainean. Badakigulako transizio energetikorako hau dela, gara bat eritxon dut erantzuten hau ondion, uste degulako hau dela transizio energetikorako egin behar diretako proiektuak, hau da proiektu piloto bat, momentu honetan 650 familia. Espero dugu, badakizute ez tala bakarrik arrasaterako. Eta espero dugu familia gehiago egotia, eta gero eta familia gehiago egon, aukiko aukera, ekiola proiektu ezberdinak egiteko, eta aztertuko dora ze behar dauden. Eta rekurtsoak beharko balira herri honetan, horrelako proiektutan, jendeak parte hartzeko, aztertuko dira eta mahai gainean jarriko dira. Noski baietz. Guk salatu nahi dugu, olako proiektuak martxan jartzen dienien, ez dala ikusten herriko jende askok ezin dituela zerbitzu horri kontratatu ez dokolako dirurik. Eta diru laguntzak ez datoz gero, behin, ja, kooperatibak bazkideak daukonien, baizik eta aurretik, eta usta aurre ikusi hori. Eta salatzen dugu, badauzela herri honetan jende, makina bat jende eta makina bat familia, ezin duko dutela parte hartu kooperatiba horretan, ez daukielako diru nahikorik aportazio kooperatibo hori egiteko. Eta horretan oinarritzen da guk esaten gauenien, batzuek politikak egiten dute ustela elite batzuentzako. Eta gainera, ointxe, azaldu dutzutenien, ez bana biloker, konturatu betzari horre da zein. Konturatu betzarien, kooperatiba baten parte hartzeko diru bat jarri behar dela. Eta arrasateko jende asko, ez dela gai izango, eta ez duela aukerarik eukiko bertan parte hartzeko. Hori ez dozu inungo momentuen aurre ikusi. Eta guk salatzen dugu hori, adibidez. Eta noski, guztiz kontra gauz, zuen boskarena eta bota dozu hemen udal honetan egiten dan dana, eta bai hori holaxe da, ez doko zer ikusirik, bulego energetiko batekin, bat zabaltziakin, edo ez. Barkatu, txarlan, suposatzen dut egon zinela, eta nire bai egon nintzen txarlan, hasiera batetan gainera horrezien, ezin izan zien, emuntzen horkila bat, zorgazen diru laguntza baten esperuan, eta horrek, bakoitzan aportazioa asko baremo ezberdin amobiruten zan, eta nik esaten dutena da, egoten badiez herritxarrak nahi dauina proiektu honetan sartu, esaten dutzetena da, urriaren 17 aurrera, egongo dela bulegua zabalik, joan deixiela horra, eta hor, familia bakoitzak, interesa badago, beraien, eman daixiela beraien aukera zein da, eta aztertuko da, dana aztertuko da. Baina esaten dut zuten amaider, momentu honetan da, proiektu piloto bat, 650 familien dako. Espero dugu, gero eta gehiago izatia, eta guztioi, herritar guztientzako eltzia. Ekiola asko behar ditugu arrasaten, behar ditugu baiara honetan, eta behar ditugu Euskadin. Dependentzia energetiko hori jaisteko eta burujabetasun energetiko bat izateko. Eta aukiko dau, aukera herritar guztiak. Izango dute, izango dute, zebestela, udaletxe honek jarriko ditu errekurtsoak mahai gainean jarriko ditu. Anduzka, ekiolan parte hartzeko bazkide kooperatiba moduan inbiar duzu 2.000 euro inguruko aportazioa. Eta arrasaten, nigo nintzen aurkezpenean bai, eta 2.000 euro inguruko aportazioa inbiar da. Etorriko digero udulu guntzak edo ez, eta ez dakigu bat izango dien, baina berdin ja, jendia
Ez dau jendia hortara dauen jendia badau, baina bestatuk ez da, hortara ez dielako heltzen dira bukarara. Orduan, hoien buruan ezin jasartu olako plantamentu bat. Eta hoien dako, hoiek geratuko diatzian. Ze hoien dako, nahiz eta basera joan eta eskatu, udaletxean erantzun izango da. Sentitzen dugu, baina ez dau diru laguntzarik zuek aportazioa inalizateko ekiolara. Ze ez da unu jasota. Ze arautegi, ze ordenantza ze daukogu, diru laguntza horre tramitatzeko eta jende horri ekiolako kooperatibako aportazioa itxeko. Ez aidazu, badau idazkari jauna, Anderea, ez dago. Ez dago horri erantzuteko, ez esan aztertuko dela, bai, aztertuko da, baina esateko ezetz. Diru lagun... Zaudete hitz egiten, 650 familia privilegiatuentzako ekimen bati buruz, baina eske hemen aurrean daukaguna nuska beste gauza bat da. Esan duzuna ez dauka zerikusirik, aurrean daukagun proposamena da herritarrei zuzendutako aholkularitza bulego bat. Ez ekiolari buruz. Eskerrik asko. Ekiola da proiektu piloto bat. Ez da privilegiatuen proiektu bat. Da proiektu piloto bat. Proiektu piloto bat. Etxia itxen da arriz-arriz. Guazen poliki-poliki itxen. Eta gainera diru laguntza heldu da, eta ez da 2000 eurotako portaziorik behar. Heldu da diru laguntza. Heldu da. Bertan, zena da? Bai, kepa. Anuska, zure liburutaz oso ondo berbain jozu, zure propaganda guztia bota dozu, baina nahi gustatuko litzaidake jakitea, zuen kontrako bozka hori, zertan oinarritu egiten dozuen. Nu dau batera ezingarritasun hori, eskeran hitzak elkarrekin arrasateko, elkarrekin arrasatek aurkezten dauen mozio honekin. Horretaz ez dozu berbain? Eta, hemen argi gelditu dadila, gu ekiolaren kontra ez gazela. Argi gelditu dadila. Ez da oso ondo bideratzen dozuzu gaia interesatzen jatzun moduan, gu ez gaz ekiolaren kontra. Argi gelditu dadila, argi gero botako dozu ekiolaren kontra gazela. Berbetan gabiltz, agian, Joseba lehen hitzetan, agian bakan batzuk ez diala llegatuko hor sartu ahal izatea. Hori beste gauza desberdin bada. Baina esaten nabiena nioen da. A ver, zure liburua ondo saldu dozu, aquí has venido a hablar de tu libro, baina hemen ni usteot 13. puntua dela, mozio bat lantzea, eta beste gai batzutan sartu zare. Nun dago, batera ezingarritasuna, zure hitzetan, zure hitzekin, elkarrekin arrasatek aurkeztu dauen mozioari. Hori da gura dotena jakin, ze ez dozu esplikau. Lehenik eta behin eskertzen dut esatia ekiolak aurkatzaziela, ze esan duzuen 650 privilegiatuen dako proiektu badala, zuk esan duzu, barkatu. Zaitik, edozelan erabiltzen duzue hizkuntza, edozelan, orduan niak ikusi dut, guk egin dugu kritika politiko hau egin dugu, eta ja zure begietan ikusten ari nintzen zein izango dan biharko titularra. Badakizu zein ez da? EH Bildu ekiolaren kontra dago. Titularrak ez dut itzen, morresan. Eta ez dotzuet itxiko hori egiten, eta begiratzen dotzuen, eta zuek baietz, klaro, baietz, hori da titularra, ez da? Begira, guk ez dugu esan privilegiatuen datako danik. Ez dugu esan hori. Guk esan dugu, badago, egongo direla familia batzuk, proiektu horretara elkartu ezin izango direnak. Eta ez dala aurrikusi diru laguntzarik momentu honetan. Horraino, guk ez dakigu diru laguntza heldutan edo ez gaitxizu informatu hortaz. Orduen, karo, gero etortzen gara ona errenka, norski, etortzen gara errenka, zaitik ez dauko inolako dokumentaziorik ez informaziorik. Gu esaten ari gara, ekiolak, noski, egon behar diela, batez 2000 eta danontzako. Eta ekiola proiektuaren aldekoak noski garela, nola ez gara izango ba. Baina, klaro, gu hemen kudeaketan ari garenok, edo zuek, kudeatzen ari zaretenok udala, aurre ikusi behar dozue, jende asko, eta asko, lehenengo, ez dala informatua izan, ekiola proiektuaren inguruan zaitik, ekiola proiektua, nahi baldin bazu jakin, proiektuaren inguruan zu joan behar zara informatzera. Inorri etxako heldu ekiolako informazioa bere moduan eta ganoraz. Eta bulegoa adibidez, hortarako ona izango litzake. Osa, esaten ari zarie ezetz, bulego batei informazioa emango zana,
energiaren inguruan herritarrei. Zer? Que no aporto nada, has dicho. Hori, gu ekiolaren aldekoa gara, baina ekiola arrasatear guzti ontzako. Udal gobernu honek ingo daulana, ekiolak egon daitezen arrasatear guztiantzako. Horren alde ingo daulana. Bai, Eba? Bai, eskatzea Nuskari estergibersatzea, nik esan dudana da, hilabete bukaerara heldu ezin diren familiak ezin direla ekimen honetan sartu. Eta horregatik esan dut privilegiatuak direla, baina hori ez dago esan EH Bilduk nik esan dut. Besterik gabe. Barkamena eskatzen dut, momentu baten. Titularra izan daixela, Anuskak barkamena eskatu dauela EH Bilduri. Mozioa bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka. Bederatzi baiezko eta 12 ezezko. Ez da onartzen, 14. puntuan galderantzunak. Galderantzunak daude, bai? Aurreko plenoan egin nuen eskaera bat berriz ekartzen dut pleno honetara, dago sistemaren diru bilketaren harira, gobernuak datuak eta transparentziarekin jokatzea. Momentu egokia dela uste dut, uztailean aldaketak egin zenituztelako eta gaur ere ordenantzan fiskaletan aldaketak ekarri dituzuelako. Aurreko osoko bilkuran esan zenuten urte bateko balantzea egingo duzuela, baina eske hauteskundeak 8 hilabeteetan dira eta hitza eman zenuten transparentziarekin jokatuko zenutela eta nik eskatu nahi dut transparentzia hau hauteskunde aurretik izatea. Hori izan genuen, urte bat, jarri zan usteote otsailean, jarri zan 2 hilabeteko azaroan edo abenduen usteo jarri zala martxan 2 hilabeteko prorroga sentsibilizazio moduan, eta urte bat, abendu gabona bueltan, abenduan urtarrian, horre egingo dugu balorazio bat, eta noski guztiokin partekatuko dugu. Noski baietz, konpromesu hori arte genuen eta berresten dugu. Eta maiatzan dira hauteskundeak, urte batean egingo dugu hori, hauen Andrea, noski. Beste galdezkararik? Badago, bai? Bai, aurreko plenoko gertaerak, esatea ezin dugula beste alde batera begiratu, badakigu herrian beste lehentasun batzuk daudela, herriak beste lehentasun batzuk dituela, alderdien arteko espektakulo hauek baino, ez? Adibidez, gaur egun dagoen eur horniduraren arazoa, langabezia tasa, zerbitzu publikoak 1000 gauza. Baina, uste dugu, osoko bilkura honetan gertatutakoa ez badugu tratatzen aurrekari bat bihurtuko dela. Eta, hori ez dugu nahi. Saiatu gara, alderdi guztien adierazpen bateratu bat egitea, mozio bat aurkeztuz, baina tamalez ez dugu lortu. Ez gara akordio minimo batera heldu, akusazio faltzu hauek publikoki gaitzesteko, baita alkateak eta bere alderdiak izandako jarrera bai momentuan eta bai ondoren. Ez duelako onartu, inongo momentuan, kudeak eta txarra egin zela pleno horretan eta ondorioz ez daukagu bermerik berriz ez gertatzeko. Besterik gabe gaia atera nahi nauen eta adierazpen hauek egin. Eskerrik asko. Beste galdezkararik? Anuska? Bai, dakit ez dela galdera izan, errespetu sartzen dugu zure hitzak, eta bai esan badakizu zu baita, erregua. Baina errespetu sartzen dugula hitzoiek, eta zuk ondo dakizun bezala bizikidetzako mei badaukagu, eta errespetuz baita mai horrekiko, mai horretan tratatu izan dugun gaia dela, eta guk ere espero dugu udal gobernuak eta EAJ kasu honetan, mai horretan lanketa jarraitzea gertakari horren inguruan, eta osoko bilkura honetan gertatu diren beste gertakari batzuen inguruan. Mila esker. Bai, Maider? Bai.
Bueno, guk Arrasteko EH Bilduren izenean, esan guk be harriduraz jaso gauela pleno honetan, uztaileko plenuan jaso gauen akusazioak, gure partiduak konkretuki, esan jakun sekuestradore batzuk ginela, eta konservadore batzuk ginela, eta hori esan zauen auzo alkate batek, nondan zeinek hartzen duen boterea zuzenki alkatearen gandik, eta babestuak sentitu beharrian, alkateak plenoan eukizoen jarrera izan zen, zuek konpondu eta ezer gehiago, ez? Horren aurrian, gertatu leike, olako gertaera gertatzen die, baina ez dugu inolaz jaso zuen babesa, inungo momentuan. Are gehiago. Zoeko pertsona urten da publikoki esan ez Podemos barkatzen duela, barkamena eskatzen diola Podemosi, baina guri ez. Konkretamente guri ez. Eta horren aurrian, ez dugu inolako babesik jaso. Hortik haratau, pinta bat agertu zen, eta horren inguruan, EAJak hartu zauen pintada hori, eta zuzenki binkulau zauen EH Bildurekin. Bai, prentzan, abuztuan. Bai Mondraberrin, bai Goienan, bai Diario Baskon, eta ez dakit notiziaz de Gipuzkoa zen, bai. Puta alkaldesa izeneko pintada batetik, zuzenki kritikatu zauen EH Bilduren politika besterri baten. Eta horren aurrien bai, ez dugu inolako esonarpenik jaso, ez ezer. Orduan, guk ez dugu inolako gaitzespenik behar, eta inolako barkamenik behar. Guk eskatzen dugun bakarra da errespetua. Guk ez dugu inungo momentuan, inor iraindu plenuan, inorri esan delituak egiten ari dela, ez dugu erabili inoiz iraina zuen politika kritikatzeko, ez zuena, ez da ere, eta uste dut errespetu minimo bat zor jakula zuen partetik. Gaur berriz gertatu da. Batzuk berbetan, beste batzuk guk hitz egiten gauenean gauzak esaten, gaur bertan gertatu da. Eta gu ez gara babestuak sentitzen. Baina honek ez gaitxu gu kaltetzen, Kaltetzen dugu instituzioa bera. Zaitik, instituzio honetan oso maila pobria emuten ari gara. Eta horren garante eta horren berme gure alkatea da. Zaitik, gu izan gari etezke, zu zara, ajotako bozera malean, ere bai, eta aritzen momentu honetan da PSE-koa. Baina alkatea da, bermatu behar dauena, plenoaren funtzionamentua eta gure arteko errespetua. Eta uste dut ez garela, akordio minimo batera beheldu, ze nahi dozuen gaztu, gertakari hauek, beste plenoetan gertatzen dien beste irain batzuekin. Eta horrela, zuritzen dozue zuen burua. Begira, ez da ezer gertatzen batek esaten dauenean eukidoen jarrera ez dala ona izan. Ero ez dauela kontrolatu momentu baten gauzak ondo. Ez que dignifika huitzen da horrek. Baina zuek ez hauze prestorretara. Oin, publikoki bai botatzen dozue EH Bilduren kontra gauzak. Hori bai itzen dozue, baina papelian, Gero ez dozue esaten ez ebez. Eta guk esaten gauenean, zuen jarrera ez da egokia, onartu bestozue egiten. Guk ez dugu jarrera hori hartuko. Ez dugu hartuko jarrera hori. Eta uste dugu, oso maila politiko eskasa adierazten ari garela herriari. Eta onarpenarekin lortzen dana da maila politikoa eta pleno honen eta udal honen dignifikazioa. Eta hori bakarrik eskatzen dugu. Eta hor berriro gertatu da. Nahi duzue plenoako herritarrei mugatu denbora eta mugatu zer gaitaz hitz egingo duen. Bai? Hori da zuen aukera, hori da zuen proposamena. Ez horrez dagoela gakoa. Gakoa dagoela, errespetu bat eukitzen bada besteari, eta gaur, eta bendik aparte bai improvisatzen, berriz gertatu da. Alkateak erabili du informazio bat batzordetakoa, eta ez da lehengo aldia, zaitik kirolarekin bebai berdina gertatu zen, eta bileretan isilpean gordetzeko esan gintxuen gauzak, eta alkate urten zan urrengo gunien informazioa ateratzen, guk zer esan gauen eta zer ez gauen esan, eta hor berdina gertatu da. Eta biratzen dutut zuri, Anuska, zaitik, ezin dela informazio hori atara, eta gainera gutxi hau, informazioaren zati bat bai, baina beste batez.
Eta gainera gutxi hau esaten negoziatzen ari galera ez gauen negoziatu. Eta beste gezur batzuk bota dienak aste honetan prentzan. Orduan, horrek instituzioak kaltetzen dau. Eta horrek maila politikoa botaten dau lurrera. Eta guk joko horretan ez dugu parte hartuko. Eta bizikidetza batzordean dakizu oso ondo zeintzuk izan dien zuen linea gorriak. Dala, ez onartzea, EH Bilduri, hemen injakon irainak, EH Bilduri eukido zuen jarreria, ez onartzea publikoki. Bai, baina beste gauza batzukin batera. Bai, baina, beti bai, baina. Eta orduen, hori, eskatzen gauena da, errespeto minimo bat, berriz esaten dut ez garela jauziko joku horretan, eta errespetua besterik ez. EAJ bezala, osoko bilkura honetan, betik errespeto tratatu ditugu alderdi guztiak eta pertsona guztiak. Osoko bilkura honetan, guk egin genuen proposamen bat, aste honetan, adierazpen bateratu bat joateko. Non esaten genuen, akusazio faltsua gaitzesten genitzula, udal zinegotzio jasotako irainak eta errespetu falta guztiak. Eta EAJ beti egonda errespetuaren alde. Udal gobernu honetan, udal pleno honetan, batzorde guztietan eta leku guztietan. Eta inoiz errespetu hori da norbait mindu edo iraindu negabez min egin degunean barkamen askatu dugu. Bat. Eta esaten dozunean, eta berriz bizikidetzaren maila ateratzen dozunean, guk bai errespetatzen dugu guztiz bizikidetzaren maila. Eta hor, hitz egiten da, gaur, zuk hitz egin dezun gauza askotaz, eta errespetua zor dio dalako maiorri, eta gainera ni nagoelako gainera maiorretan, ez dut ez erresango gai honen inguruan. Ze hori da hartu genuen konpromisua duela 6 urte, 7 urte. Eta konpromisu hori zor, ez dut nahaztuko bizikidetza mailan tratatzen diren gauzak, eta osoko bilkura honetan ez ditut nahaztuko. Eta zuk esaten dozunean nahazten, guk ez ditugun gauzak nahazten. Ez gauza guztiak dauzkate balio berdinak. Gertatzen dana da, batzutan, pertsona batzuei barkatu urteaga jauna, orain ni nago hitz egiten. Gertatzen dana da, momentu batzuetan pertsona batzuk iraintzen direla eta beste batzutan beste batzuk. Eta hemen gezurra dirudi, baina segun hor iraintzen da, emuten dau, berdin dala. Eta ez, irain guztiak gaitzen ditugu, guztiak, errespetu falta guztiak, akusazio faltsu guztiak, baina guztiak berdin. Ez daukate batzuk balio gehiago besteak baino, guztiak. Eta EAJak jarrituko du errespetu guztiz tratatzen hemen gauden guztiok, eta osoko bilkurara datorren edonor. Eta berriz dinot, nozean behin, igual hanka sartuko dugu, eta berriz ere barkamen askatzen dugu. Eta beti, errespetuz jokatuko dugu, osoko bilkura honetan gauden bitartean, behintzat maiatza honetar arte. Eta hortik aurrera, daudenak, suposatzen dut, daudenak edo gaudenok, erabakiko dute, nola ematen duten osoko bilkura honetan. Eta zuk askotan jartzen duzu alkatearen figura eta alkateak ze gaizki kudeatzen duen. Kudeatzen, igual barkatu, zuk esan duzu kudeatu duela osoko bilkura momentu horretan gaizki. Udal gobernu honentzako, alkateak egiten duen osoko bilkuraren kudeaketa da oso ona. Eta guk horren aldekoa gara. Eta bai, hori uste dugu, hori berresten dugu, eta hori esaten dugu, eta esango dut orain, eta beti. Egiten duen kudeaketa dala oso ona. Bikaina, esango nuke. Agian zure ustetan ez, eta nik errespetatzen dut zure hitza. Gure ustetan, kudeaketa egiten denan, osoko bilkura honetan egiten den kudeaketa alkataren aldetik da bikaina. Mila esker. Kepa? Irainak die, danontzako kaltegarriak izan daitezkenak, baina danak maila berdinean jartzea, momentu honetan, gure arteko harremanai muzina itxia da. Zeatik, eta esplikatuko zutu, ointxe bertan. Etortzen dianean publikotik irainak, zinegotzi desberdinei, gertatu indiala azkenengo osoko bilkura hauetan, inorrek ez ditu gelditu. Inorrek.
kasu horretan, EAJ eta PSRko batzarkideen kontra izandako irainak. Inorrek ez zituen gelditu. Eta ziren publikoko pertsona anonimoak, edo, bueno, anonimoak ez da ere, ze bere izena ematen dute. Behin parre, orain esplikatuko zut. Guri, aurreko osoko bilkuran, alkateak eskuordetutako pertsona batek iraindu gintuen. Alkateak eskuordetutako pertsona batek iraindu gintuen. Orduan, kargo publiko bat daukon pertsona batek iraindu gintuen hemen. Maila berdinean nahi dituzu jarri nahi duzu moduan. Bai kasu batean eta bai bestean, alkatearen erantzunkizuna da hori gelditzea pleno areto honetan. Bai, ala ez. Hori da kudeaketa eredugarria? Perfecto. Hori da zure hitza. Ez da gure ustea. Hori bakarrik. Maila berdinean jarri nahi duzu dana? Jarri. Eredugarria da? Zuretzat, guretzako ez. Asko sentitzen dugu. Beste modu batetan kudeatu beharra dago. Eta esatea hemen zuen artean konpondu ez da eredugarria. Eta beste zinegotzi batzuk hartu zuten jarrera altzatuta joatekoa ez da ere. Zuen artean konpondu zaitezte. Oso ondo, hori da dauko zuen errespetua besteekiko? Perfecto. Faio bat izan zala, onartu itxen dotzut. Faio bat izan baldin bazan. Horrela, faio bat izan baldin bazan, onartu itxen dotzut. Baina ez dut uste. Ze, azkenengo aldixetan, kudeaketa igualain da. Iguala. Badakit, hemen gauden pertsona guztien jarrera ez dela berdina. Badakit ere bai. Eta hori bebai, onartu itxen dotzut. Baina ezin dotzut onartu, jarrera eredugarria dela alkatearen partetik, bere lana hori dalako, bai, irain batzuk eta bestiak gelditzea, eta ez zian gelditu. Eba, Recibir acusaciones falsas y que la alcaldesa diga solucionar vuestros problemas da eredugarria. Hori da errespetua izatea, esan dozu beti eukideo zuela errespetua, baina es que esto no es lo peor. Lo peor no es la reacción del momento, lo peor es que después seamos incapaces de admitir que se gestionó mal. Y que todavía me mires así cuando diga que se gestionó mal en esa ocasión. Que tan difícil es admitir, no sé, es que no lo entiendo. Y que tengamos que estar en el escarnio público eta entzutia kargu publiko horren agotik batzui barkamena eskatzen jakiela eta beste batzui ez. Eta hori jartzea hemen herritarrak batzuetan esaten dituzten irainen parean. Eta horregaitik ez gara akordio batera heldu, Anuska. Horregaitik ez gara heldu akordio batera. Ez duzuelako eduki ausardiarik onartzeko momentu baten gure kontrako jarrerak egon ziela, eta etzala ondo kudeatu, eske oso erresa da, oso erresa zan. Baina beti zaun baldintza bat jarri zauen zuk. Eta da, zuetaz hitz egin behar baldin bada, guretaz behitz egin behar da. Eta horregatik ez gara heldu akordio batera, eta herrisa jakin deixela. Nik berriz esaten dotzut. EH Bilduren partez, uste dugu, izan dela bastante satarra eukido zuen konportamentua, bai, publikoki, prentzan, zuek eta bai zuek. Hori hola da. Ez da onartzen, bizikidetzako gauzak diela, ni bizikidetza batzordeanen hau. Ni nau bosera male batzordean. Eta nik hitz egiten dut, gatazka baten inguruan. Ze gatazka hori publiko egin zan. Gatazka hori hemen gertatu zan. Eta gero publiko egin zenuten zuek, prentzan. Eta hor jaso ditugu irainak. Eta hor jaso dugu kalteak. Eta, igual onaino heldu gara. Oraino heldu gara. Baina guk, jarrera hori ez dugu euki zuekin. Ez dugu euki zuekin eta ez dugu eukiko. Eta horregatik eskatzen dutzuet, mesedez, errespetu bat eukitzeko. Eta danak ez du balio EH Bilduren kontra, Danak ez du balio. Zaitik hemen, egon zan, kalumniak entzun genituen. Akusazio oso grabiak. Baina gu, ez gara duinak, barkamenak jasotzeko. Gu gara edozein eta edozein pintada baliogarria da gu erasotzeko. Ta lokatzetara gu eramateko. Saiatzen sarie. Baina gu joku horretan partida hori ez dugu jokatuko. Horrek ez du esan nahi, ez dugula egoera hori salatzen.
Zaitik pasau da behin, eta gaur pasau da barriro plenuen. Ni hitz egiten ari nintzela, danok entzun dugu, eta danok entzun dugu zer esan dauen berak. Baina, ba hori, kudeaketa eredugarria. Bai, Eba? Eta gaineratzea, EH Bildu barkamena ukatu zitzaiola Santa Marinako alkatetzatik. Osea, hor argi ikusten da ez dela herritar bat, alderdi bateko kide bat dela. Eta hau pixu gehiago eduki beharko zauen, gure ustez. Alkatearen kudeaketaren inguruan, nahiko nauke azalpen batzuk itxia. Eta oinarrituko naz, udalaren araudi organikoan. Erdeaz rom edo, deitzen dut zuela zuet. Bueno, udalaren araudi organikoak 2. artikuluan esaten dago. Hauek dira udaleko oinarrizko organoak, lehenengo puntuan eta 2. puntuan. Halaber, organo osagarri hauek daude udalean. Mondragoko udalean, Udaleko organoak di, Alkatearen ordezkari pertsonalak auzo alkateak. Auzo alkate bada, alkatearen ordezkari pertsonala. Gure udalaren araudi organikoaren 4.2 artikuluak esaten dauen arabera, auzo alkate bada, alkatearen ordezkari pertsonala. Apunta. 3. kapituluan, alkatearen ordezkari pertsonalei buruz, eta barrutiko udal batzordei buruz, 57. artikuluan esaten dago. Berri dobe udalaren araudi organikoak. Auzoetan, ordezkari bat izendatu ahal izango da, ordezkari bat izendatu ahal izango du alkateak. Alkateak izendatzen dau ordezkari bat, bere ordezkari pertsonala. 3. puntuan esaten dago. Alkatearen agintaldia eta karguaren iraunaldia lotuta egongo dira, eta egoki deritzonean aldatu ahal izango du alkateak. Badirudi, alkate andereak ez diola egoki deritzo momentu hontan bere ordezkari pertsonala aldatzea, ze mantentzen da bere karguan. Berri dobe diot, udal araudi organikoa. Alkateak dauko almena, egoki deritzonean aldatu ahal izango du alkateak. Ordezkariek agintari izaera izango dute udal zereginak betetzeko. Orduan, teknikoak ez dakidan kargo publikoa. Zuk esan dut ez dela kargo publikoa. Ni, ena sartu bera, ez da bera tekniko horretan dan kargo publiko edo ez dan kargo publiko. Baina, ez delego, herritar arrunta ez da. Eta dauko agintea. Ze alkateak emundotza agintea. Eta da, alkatearen ordezkari pertsonala. Orduan, ordezkariek agintari izaera izango dute udal zeregina betetzeko. Izan ere, ordezkari izendatu ditu alkateak. Hau da, araudi organikoa. 50. artikuluan esaten dago. Hiri auzoteko alkate, hiri auzoko batzordeako aukeratuko du, zelan aukeratzen dauen esaten dauen, eta udaleko alkateak berretsi behar du izendatze hori. Osea, berretxin behar dago. 69. artikuluan esaten dago. Alkateak behar den bezala jokatzeko ohartaraziko die onelakoetan bat egiten duen zinegotziari. Ezin jogula esan irainik, ezin dugu euki konportamentu txarrik, alkatea duko almen dautz. Ezpeleta isildu. Baina 2. puntuak esaten dago. Udalbatzarraren bilkura publikoetan, jarlekuetan ordena mantentzea zainduko du alkateak. Eta alakoetan, kanporatzeko agindu ahal izango du ordena galaraziz gero. Osa, norbaitxek ordena galarazten bali ma dau, alkateak almena dauko, almena ez, dauko derrigortasuna jokatzeko. Behar den bezalako pertsonari izan ezean, edo aldeko edo kontrako erakustaldiak eginez gero. Bueno, ez dakizan da benidatzita, guruzu irakurriko zuet erderaz. El alcalde velará en las sesiones públicas del Ayuntamiento Pleno por el mantenimiento del orden en las tribunas, pudiendo ordenar la expulsión de aquellos que perturbaren el orden, faltaren a la debida compostura o dieren muestras de aprobación o desaprobación. Orduan, alkatearen kudeaketa, artikulu hauetan oinarrituta, ez toztazu izango dela egokia. Ezin jaizen egokia. Eta, berriro dinotzut,
alkatearen ordezkari pertsonala da pertsona hori. Eta alkateak bere karguan mantentzen dauen momentutik babestu itzen dago. Bere ardura pertsonala da, bere ordezkari pertsonala hor mantentzia. Eta ez badau, neurririk hartzen, ulertzen dugu, babesten dagoela, edo ez. Ze ulertu behar dugu ez delan. Ez dugu aukerarik beste gauza bat ulertzeko. Besterik? Bai, publikoan galdera badago. ¿Sí me escucháis? Vale. Bueno, buenas tardes, señora alcaldesa, concejales, y el público que nos mira, ¿no? Yo creo que, bueno, ya que estáis pidiéndoos perdón, pues aprovecho yo, ¿no?, para pediros perdón también. En el momento en el que estábamos conversando, pero sé que tengo voz potente, pero no sabía que hay oídos tan sensibles, ¿no? Así que pido disculpas. Pero bueno, hacía una reflexión un poco acerca de lo que estabais hablando al final y me preguntaba si sois conscientes de la imagen que damos a los ciudadanos. Es decir, está bien de que demos, ¿no?, que exijamos un poco que se cumpla la ordenanza, que no faltemos el respeto, pero nosotros los ciudadanos lo vemos de otra manera, porque sabemos de que no puede haber respeto si primeramente entre vosotros os faltáis el respeto. O sea, digo esto pues porque luego vemos en redes sociales que estáis atacando a compañeros de otros partidos políticos, vemos una raza topina, a veces aparecen bulos. Hace unos meses a un compañero vuestro le llamaron prepotente directamente y nadie dijo nada. Un compañero que le llamaban el pegatinas, había pegatinas por todo el pueblo. ¿Cómo lo percibimos los ciudadanos? Si os faltáis el respeto entre vosotros mismos. Así. Y bueno, yo no sé a dónde vais. Sé que hacéis la posición, por un lado está el bloque, que tenéis que hacer política, hay que hacer el desgaste, estáis al final, pero bueno, habéis invertido mucha energía y mucho tiempo, nuestro tiempo, el tiempo de los ciudadanos, en estos puntos en los cuales no habéis hablado de cosas tan importantes que en el pueblo están sucediendo. Habéis hablado, bueno, el señor concejal ha hablado acerca de temas de políticas fiscales, de temas de números, economía, pero nadie ha mencionado de la gente que está en el paro en el pueblo. ¿Y cuántas personas son? ¿Y qué políticas se están haciendo? Solo habláis de gasto, solo habláis de cómo invertir, pero os estáis criticando entre vosotros mismos, os estáis desgastando y lo que queremos son soluciones. Queremos políticas que se cumplan, políticas que puedan verle a los ciudadanos. No solamente en ahorro energético, que está muy bien, por cierto, pero hay un punto en el cual no incluye el tema de la brecha digital. Hay mucha gente, como la señora aquí presente, que le va a costar un poco poder tener acceso. Y en eso faltaría ese punto. Y habláis de la economía, habláis del derecho a los trabajadores, y está muy bien como discurso, pero bueno, vamos a los datos. Dice un dicho que el dato mata el relato, vamos a los datos. Y nosotros es que a nivel estatal hemos amanecido con unos datos, vamos, malísimos, porque el paro, vamos, está aumentando. Pero en Euskadi, ¿cómo estamos en Euskadi? Estamos bien, ¿no? Habrá que reconocer que se debe un poco a la gestión que está haciendo el gobierno. Curiosamente, del PNV y del Partido Socialista de Euskadi. Que por cierto le felicito, señora alcaldesa, está haciendo una buena gestión, a mi parecer. Entonces, ¿qué es lo que queremos los ciudadanos? Queremos que os enfoquéis en lo que os queda de mandato, en las cosas que son importantes, que son estas las importantes. Habláis de políticas fiscales, pero nuestro sector económico depende sobre todo del empresarial y del sector de servicios. ¿Qué estáis creando? Pues estáis desgastando, estáis gastando todo el tiempo y los plazos. Necesitamos que hagáis políticas efectivas, que sean innovadoras y que realmente los ciudadanos los puedan ver. No solamente que vengáis y cumpláis un orden del día, por favor. Y lo digo con mucho respeto, ya que a las personas que tomamos la dedicación en venir aquí a escucharos, que por lo menos presentéis propuestas que puedan ser efectivas para nosotros. Y sé que no todos hacéis un poco la imagen, ¿no?, que estáis trabajando, porque al final lo hacéis, pero eso hay que reconocerlo, ¿no? Y nada más os pido eso, de que si exigís respeto, empezad por vosotros a respetaros. Gracias.
Eskerrik asko beste, bai, Kepa? Zuri erantzun bihotut nahi baldin baduzu jarri kaskoak. Bai, lehenik eta behin, eskertzen dut parte hartzea, eta bigarrenik gu, lehenik eta behin bintzat gure alderditik, sare sozialetan eta zuk bota dituzun sare sozial horietan ez dugu interbentziorik egiten, eta ez ditugu egingo, beste alderdietako kide batzuek publikoki egiten dituzte sare sozial horietan, baina gu ez dugu hor politikarik egingo, gu politika udaletxean egiten dugu. Hona etortzen dien gai ordeneko kontuak gu horretik landuta dauzkagu. Hona, gatozenean, gatoz, araudi organiko desberdinen arabera, gauzak onartzea edo ez onartzea. Baina gai guzti hauek landuta daude udaletxe barruan. Orduan, esatea errespetu falta bat dela, hemen beste gauza guztietaz berbaitea, uste dut dela, pixkatxoan mostea errealitatea. Errealitatea da, gaiak ona landuta datozela. Hobeto edo txarrau, baina landuta datoz. Bai guk interbentzioak egiten ditugunean, eta bai beste aldeak interbentzioak egiten dituenean. Ona gatoz, azkenian, horrelako resumen txikitxo batekin. Gaiak luze berbaiten dira batzorde desberdinetan. Eta errespetua eskatzen dugunean, eskatzen diogu errespetua gure batzordekideei. Ez dugu esan, gu behintzat momentu honetan, ez dugu esan hor publikoan zaudeten inorrek guri errespetua falta duzkula. Aurreko batzordean, pertsona batek, guri zuzenki falta duzkun errespetura. Eta beste batzorde batzuetan, beste batzuk egin zuten. Eta berbaiten gabiltz, barneko araudiaz. Eta barneko araudiaz hemen berbaiten da. Badakit, askotan, pelma izan daitekela publikoarentzako eta oso astuna eta igual interes gehiegirik ez daukola publikoak gai batzuetan. Baina baita ere dira batzorde honen, osoko bilkura honen gaiak. Naiz eta jende guztiari ez gustau. Baina gure egin bete beharra dira eta gure egin beharra dira. Gero, egon gaitezke ados gauza batzuetan edo ez. Izan daiteke, zu ados zaude alkatearen gestinoaz, eta gu ez, zilegi da, bakoitzak bere iritzia dauka. Baina gai guztiak guri, hemen gauden, 21 zinegotzioi gainera datoskigun gai guzti horiek, berbain daitezke hemen. De hecho, hemen berbain behar dira, ez kanpoan. Hori bakarrik. Eta errespetu oso sartzen dute zure interbentzioa, ez dute txarto hartu, eta eskertzen dut zute hitzartzea, baina danon gaiak dira. Eta garrantzitsuak dira danak. Gustau, ala ez gustau. Eta zuretzat batzuk garrantzitsuagoak izango dira, beste batzuk baino. Eta aldameneko kide batentzat, beste batzuk izango dira garrantzitsuak. Nik ez dut herri guztiaren izenean berbaiten. Azkenean, batzuk ez dira gurekin ados egongo, eta beste batzuk bai. Eta berdina uste dut, zurekin gertatu daitekela, batzuk ados egotia, eta beste batzuk ez. Soilik hori. Muy bien. Sí, bueno, gracias por responder. Sí, bueno, veo que no me ha entendido. Yo me refería no al orden, sino me refería a la imagen que estábamos concibiendo hacia los ciudadanos. Que si partís del respeto, ¿no? Yo creo que lo tengáis vosotros primeramente, ¿no? Y efectivamente, no tenemos por qué estar de acuerdo en todo, ¿no? Evidentemente. Así que no. ¿Alguien más? Para responder. Beste galderarik eta ez baldin badago osoko bilkurari amaiera emango diogu. Eskerrik asko da noi.